Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Astelenoi! Asteburua atzean utzi eta jaun Andreok! Bigarren fasean sartu gara Hego Euskal Herrian. Zer moduz sentitzen zarete? Hobeto? Askeago? Mugitzeko gogoz? Ni alergiakin nao. Buf, ni nahiko asteleen txarrakin nator gaur, Venga, gora animoiek, bigarren fasean gaudela! Arrate, astelena da, eta guazen xuabe astean, mesedez. Oida, bigarrena eta hirugarrena, por cierto, hirugarrena esan da, Spielbergen pelikula etorri zaigo gora. Gure topaketa hirugarren fasean noiz izango da? Ja, tio nagusi, noiz Asko gogea falta. Tolosara. Nik Tolosara guzedet. Zuma geratzen da Nik saio Tolosara elkarrekin nahi egiteko. dut. Asko falta da. Astelenean ramango diazu ez biek. Esango izuet noiz jungo gean. Oaingoz, egoera guztiz normalizatu arte, etxeetik jarraituko dugu. Vale. Beno, eta Arratek aurreratu duen berriari helduko diegu ze bestela, bigarren faseko lehen eguna da gaurkoa. Deseskalatzea gaur egun aisialdirako aukerak biderkatzeaz gain, batez ere 2 hilabetez baino gehiago itxitako ateak irekiko ditu. Hirugarren adinekoentzako egoitzak eta pertsona ezin duen mugikortasuna. 70 egunen ondoren, kakotxen arteko normaltasun batera gerturatzen ari gara pixkanaka. Izan ere, 15 urtetik gorako 100 ikasle, maskara jarrita, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikasgeletara bueltatu dira gaur. Ipar Euskal Herrian 15 egun daramatzate klasera joaten eta Nafarroan ez dira ekainera arte joango. Baina bigarren hezkuntzako 4. kurtsotik aurrera, gaur asteleenetik irakaskuntza presentziala abian da berriz Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Urkulluko haserre jarraitzen du. Aserre aldago, ini. Etxaio gustatu Madrilen beste laguntxoek egindako hitzarmena. Nola ize? Zeinek alaitu behar dorpegia, aherrin partxo bat. Ez, putxerito ez, Ai, lasai. Ba, gauza da duela 6 hilabete erreforma horren aurka agertu bazen ere, orain bere alde egin duela. Lehen kontran. Orain alde. Lehen kontran, orain alde. Ez dizuen horbaiko gorarazten? Nei Barrios esamoko panpina edatozkit burura, Igual Confebasken panpina delako, edo... Ez nun hortan pentsatu. Nere konparazio gain ditu dezu, Asensio. Bueno, a ver, zesan martzen un bat. Dr. Jekyll eta Mr. Hyde, baina zentzu gehiago daka Confebasken panpin bat dela pentsatzeak. Bueno, mesedez, Gero nahi esango diazute zentratzeko, panpinak gora, panpinak bera, gero nina ez gaztena, hemen, koronavirusaren datuak errepasatuko ditugu. Agian batzuk, ahaztuta daukazue pandemia erdian gaudela. Tabernetara zoazten hori ezari naiz bai. Jakin dezazuen 345.000 hildako utzi dituela jada, eta 5 milioi terdi kutsatu mundu osoan. Ez da broma, serio hartu beharreko gai bada. Gaur 9 eguneratutako datuen arabera, koronavirusaren balantze globalak 5,4 milioi kasu utzi ditu, eta 345.105 hildako 180 herrialde eta lurraldeetan. Errekuperatutako pertsonak 2,2 milioi baino gehiago dira, Estatu Batuak daude zerrendaren buruan. Tabernetan, terrazetan edota festetan zabiltzaten hori ze pasatzen zaizue burutik. Badirudi hildakoak kalean ikusi behar ditugula, muturren aurrean egoeraren larritasunaz jabetzeko. Bakoitzaren ardura da guzti hau eta horrela pentsatzen ez duenak poliziaren presentzia eta honek jokatzeko dituen ohiko modua justifikatu bestiek ez dituiten. Izan gaitezen arduratsuagoak mesedez. Alaxe jokatu du Beasaingo EH Bilduko zinegotziak bere kargoa utzi duenean. Denoi iritsi zaizkigu ostiral gaueko irudiak eta dimititu egin du eskatuz ez nahasteko bere jokabidea partiduaren irizpideekin. Eskurak burura botatzen ditugu Beasaingo irudiak ikusita, baina taberna batean 100 pertsona badaude ondo? Eta fabrika baten jendea lanera joatera behartuz 100 pertsona lanean elkarrekin ari badira ondo? Realak eta Atletikek beren estadiotan milaka zale sartuko balituzte, onartuko genuke? Beasainen gertatu zena gaizki zegoen, ez zegoen ondo, argi dago. Baina neurtu dezagun dena prisma berdinetik. Gauza okerragoak egin dituen bat baino gehiagok bere karguan jarraitzen du eta. Lab sindikatua ez dalakoarekin mai sozioekonomikoaren bileretara itzuliko. Nabarmendu dute, bilera hauek ez dutela ezertarako balio eta ez dietela langileen beharrei erantzuten.
Atzo, Pipi Kaltzaluzek aurren ikono eta simbolo feministak 75 urte bete zituen. Pipi Lamström suedieraz, munduko neskarik indartsuena, Astrid Lindgren idazleak asmatutako pertsonaia da, figura garrantzitsua hainbat belaunaldientzat. Zwei mal drei macht vier, bitte, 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 und zwei macht neun. Ich mach mir die Welt, bitte, bitte, wie sie mir gefällt. Hey, Pippi Langstrumpf, tjalali, tjala, hopsasa. Hey, Pippi Langstrumpf, die macht, was ihr gefällt. Pipi Kaltzaluz, etrelari pekatxu hile gorria. Holako zen, ez? Pipi Kaltzaluz, ez aldiz etorria. Egun hauetan boxeko gutxi batzuk zarata ateratzen ikusi ditugu kotxez. Hemendik zenbaki batzuk eman nahi ditugu. Hola, gainetik, Gehituko bagenitu hiriburu guztitan ibili diren auto kopurua, asko jota 4.000 kotxe kalkulatu ditu, abezek, ez guk, Bakoitzean 4 jongo balira, hau ere goraka botata, 20.000 pertsona ateratzen zaizkigu. 20.000 pertsona gehienez, beraz, boxek esaten duenean, Espainia kalera irten dela, gainontzeko espainiarrak zer dira? Txinatarrak? Ez dira biztatik galdu behar, baina iruditzen zait ez dutela inbesteko atentziorik merezi. Zuek Simpsondarren zaleak zate? Jala bada jakingo dezu ez zerta zain ezen. A los monstruos no mirar. A los monstruos no mirar. A los monstruos no mirar. Errusera egingo dugu salto orain, izan ere bertan hasi baitira ikertzen Ukrainiako armadak ustez Donbasen eginiko krimenak. 2014az geroztik krimen hauek ikertzen dituen batzordeak 300 auzi baino gehiago ireki baititu. Eta gaur, maiatzako 25 den honetan zer pasatzen jakin nahi? Hasteko esan behar dugu gaur arrotasun frikiaren eguna dela. Ba, frikismotik bi efemeride ditut. Lehena, 1993an Star Wars Episode 4 estrenatu zela. Denetatik agian nere gustokoena. Eta bigarrena, 51 urteren ondoren, 2018an, egun berean estrenatu zen Han Soloren pelikula. Frikiak etzareten ontzat, Star Wars pelikuletan, Harrison Fordek interpretatzen duen pertsonaiari buruzko filmea da hau. Gogoratu behar dugu 1985ean Bangladesen zikloi tropikal batek 10.000 hildakotik gora utzi zituela. Mafia mundua interesatzen bazaizue, gaurko egunez 1982an Palermoko katedralean milaka pertsona Giovanni Falcone epaiaren hiletan izan ziren. Mafiaren aurkako makroepaiketa bat zuzentzen zuen epaiarena. 709 mafioso kartzelaratu ondoren hil zuten. Eta batean, Eric Wilhelm Mayer eta Sherman Bull estatubatuarrek munduko mendirik altuena igo zuten lehen itxu eta adineko pertsona bihurtu ziren. Duela 2 urte 2018an Europar Batasunean datuak babesteko erregelamendu orokorra ezartzen da. Egunerokotasunean hainbeste erabiltzen ditugun datu horiek babesteko legedia. Eta jaiotzei dagokienez, ez pentsa asko topatu dedanik, Mike Myers bakarrik. Nor? Mike Myers, aktorea. Agian horrela esan da ez dezu ezagutuko, baino Austin Power esaten baizut? Ez da ere. Ai. Ze txarri, akaso heldu egia zea? Bueno, eta gaur izango dugu, saioan? Ja. Ba, gaur astelenero bezala, irati trantxe izango dugu ekonomia irakaskuntzan nola ematen den azaltzeko. Maitena Usabiaga Sarasua, terapia sexologikoi buruz. Maite dutak. Maite dutak, gaur musika ez den beste zerbait esan behar dut, ez? Hori da, emaiok burua ipixkat. Bigarren kafe hori behar dut. Zuena prest? Maiatzak 25 ditu gaur eta astelena da.
Zuekin, Arrate Hernandez. Astelenoi! Iñigo Asensio. Iepa kaixo! Iñigo Etxarri. Arratsaldean dena itzemuz gea. Ba, ondo, baina zure audiola pixka raro entzun dut, Ez dakit. Oain? Berritarri, arratsaldeon. Atxaldeon. Aitzen zaito? Oze? Ba, bueno, ez dakit. Bueno, arratsaldeon guztioi eta ongi etorri 25 ditugu hor maiatzak eta 25 saio, bigarren kafeak, kuadratu. Benetan? Hola. Ara, egun borobila orduan. Yeah! Bai. Gaur egun borobila izango dugu gaur. Nire maite duta aldatzekotan nago, Torren ez Venga. batekin, baina oantxo bertan Amuna Arratek irabazi du. Bi ere egin ditzakezu. Politatera zait. Bai? Vale, gero esango dut. Bai, noski, bi esan ditzakezu, beste egetan falta ba. Aizue, kontatu zeate, eske hor sarreran urkullukin da, katxondeo pixka gehiegi. Osea, gehiago pixka zelenak aria zeitzeate, eta, gau, desmaratu Itxoin, Bueno, a aizate. ver, hemen Zu- bakoitza zu ez zaude, ez beste batzen. merezi duen errespetua zorko diogu, Ni gaur presakan ebilen eta ez dizuet, zet kaso handirik egin, nego entzun dez, mira, parra batzuk, baina, hombre. Gehiago Hala ere, esango dut. Kontuz zesatezun, peiokin aurreko astean adizkietu ginean, a ber, ze gidoia bakigun orkida zeitun, eta enuke erneatuko, bazpare. Galdetu behar nahi zuen, kontatu altzaten lehendakaria daukela olako zelo bat, baino oso posesiboa, ez? Oso heteronormatiboa, alegia. Zelo txarrekin, zelo oso itxusiekin. Hau nerea da, eta punto, ez? Hola, Pikontxi, Kasketoso total. kasketoso. bai, ze, esplikatu dugu, ez? Osea, leno bai, gerore bai, orainez, bai. Gauza da, espresioaren aldetik, esango nuke ez dala oso ona, Dela horretziko patata. dugu. Bueno, horretziko dugu ez da oso jaioa, ez da oso espresioa, adierazkorra, ala esaten bada. Eta orduan, ez diogu antzematen. Antzemate izkiogu bere muturrak, baina noski gero bere espresiotan muturrak ez dira antzematen, baina muturrak antzematen zaizkio pixka bat antzemateko, ulertzen da? Eta hori orduan, Lertu daiteke beste modu baten baita ere. Osea, que... bisitasun pixka bat emateko, kaso muturretik bizi behar du dena. Edo Egia da, Kari jaunak. muturrek ez. Egia da, paradigma aldaketa bat bada, hola hor. Batean ikusten du lehendakari jaunak, da esaten du, ostras, orain, EH Bildukoak doaz Madrilera arrantzan egitea, eta orain arte, hori da, Eusko Alderdi Jeltzaleak beregan hartu duen meritua, ez? Eta noski horrek ondorio kolateralak baditu, ze ezker abertzalean, sektore kritikoa ere, ari da Bildu kritikatzen olako akordioengatik. Orduan, hemen saltxa polita dago. Eta batzuk zelo... Hori positiboa da. Bai. Hau dena da positiboa. Sorgadila ez da bai da, eta bizirik Eta gaudela. Hori da. Bai, Eta- paradigma behar ditugu. Gero onerako edo txarrerako izango den, denborak izango digu, baina... Akaso hor jendeak sentitu du, beraien erabakiak edo haien ahotsa entzuten dela, nola baitez, gauzak aldatzen direnean, esaten duzu. Bueno, ondo irudituko zait edo ez, baina behintzat aukera hor dago. Bueno, Ez? fokoa EH Bildun jarri dugu, baina egongo da baita ere bestaldean gaizki iruditzen zaionik, ez? Kasketa hau, Beste. diot. Euskal Herri Jeltzalean lehendakariaren kasketa edo ondo iruditzen etzaionik. Hori. Noski. Bai, eta batez. Bai, hau denentzatzen.
Pentsatzen dut batez ere bai Erkorekak eta bai lehendakariak egin dituzten baieztapen horietan non Idoia Mendiaren etxeak jaso duen erasoa erabili duten pixkat kritika modura eta iruditzen zait hor egongo dela jendea, eroso sentitu ez dena kritikaren edo diskursoaren mailarekin, ez? Nik bromak aparte ulerdezaken lehendakariari edo Eusko Jaurlaritzak gobernatzen duen Eusko Alderdi Jeltzaleari ez ondo iruditzea Madrilen paktu horiek egitea Bilduk, Podemosek eta Alderdi Sozialistak. Bueno, Irungo udaletxean halako paktu historiko bat ere egon zan eta badakit urduritasun handiak sortu zirela Eusko Alderdi Jeltzalearen barnean, ez? Nik hori ulerdezaket, baino gero diskursoaren nivelare batzutan zaindu behar da. Guk ere zaindu behar dugu bezala, batzutan ez dugu emese zaintzen. Bueno, hemen denontzako gure buruari ere pixkat eman da. Eta humoretik. Hogeita bost programa. Amodio kontuetan hasiko gara, oze? Amodio kontuetan. Bueno, nik maite dutak, amodioa ez dakit, maitasun kontuetan, edo nahi Nik esan behar nun, ze elegante etorri zan gaur. Bai. Lehenengo maite dutaz zuretzat, venga. Klik, lehenengo bihotztxoa zuretzat. Kamisa eta guzti. Irurak granatezu zela. Bai, hortaz ere fijatu naiz. Zure mikroko... Hori da, nire apaingarri hau. Hori da. Granatea da, bai. Apaingarrietan, apainenetakoa esango nuke, atzo Etxarrik Lierreko kontzertuan bere mikrotik zintzilik. Bai, azalduko dugu. Bai. Ez azaldu. Bueno, zuek atzo Lier musika taldeak streaming bidez kontzertua eskaini zion mundu osoari, eta bertan egon ginen kontzertua jarraitzen zuzenean, eta Aranon ikusi genuen Etxarri gitarra jolearen mikroa apaintzen, hola edo jarri zutela, alako espumilloi esaten da? Espumilloi. Gorri bat, lumak ziren. Gorri batzuk hor kiribilduta. Eta oso polita. Atzo estrenatu genitun oinak, ezakit fijatu zineten Joska eta Lidek baita ere zera matzatela hankagorriak. Eta hor estrenatokiak zekan dekorazio bat, ez dakit nik uste kamioi bat hartu zutela eta hola bota zutela estrenatokira. Eta zeuden gauza pila bat, eta ikusi nun, zeuden, gero, berdina baino, kolore urdinean, Morian, eta bar. Eta, bueno, Moria San Juango izanik, ez. Urdina eta gorria, Ostras, beranak, Orduan esan nun. Ados, beraz, denak ez ziren kolore berekoak. Ez diot inorri baimenik eskatuko, eta zuzenean jarriko etorrela, mikrofonoan. Gauzat esango izut, Txarri. Nik uste da oso goza polita bizitzan, koloreekin dauzkagun fobia horiek eta loturak eta austea. Eta, bida, gozatu. Ez, a ber, nik ezak ataraz hori. De hecho, nik... Okrea eta gorria, netako oso ondo kombinatzen duten bi kolore dira. Zein? Nik oso gaizki jazten dut. Hori okrea, hola... Mostaruntz doana, eta gorria edo gorri, hola, burdo xamar hori. Nola? Burdeo Bordo. Baina, hor, piperpotoa osatzeko arriskoare badago, eta batzutan badirudi, piperpotoa pixkatola matizatuta. Horia mostazaruntz eta gorria bogdoguntz, hor oso goza politiak sortzen dira. Hori gainditin behar da. Txarri, morez ikusi nahi zaitu gula izter. Bueno, ala ere... Jantzita, egonen batean. A ver, ez dakit, barkatu, hemen entzule batek idatzu Moria San Juan ez dek San Pedrokoa dek. A ver, ja. Noski badaki gorreatik ari naiz Etxarri zirikatzen, arroxez jaztea, errexialitatekelako. San Juan dik ari naiz. Bai, koloreak ez naztearena nik esango nuke ez daukatela nik arazoa. Osa, nik oso gaizki jazten dut, eta beti gomendioak eta eskatzen ditut, ze berdin zait. Orduan, nik ezak arazoa, gainontzeko daukazute arazoa. Orduan, bazpare, esanun, gorria eta gorria. Match. Eta gero ja bestentzako. Nik hor, 2 puntu. Batetik, esaten daba serendipia, batean istripuz edo hausaz zerbait deskubritzen duzu. Atzo, deskubritu zenun, luma horiek bikain gelditzen direla, beraz. Espero dugu, hemendik aurrera zure mikrofonoa horrela apainduta joango dela. Ze lideren trajea ere, ez dugu aipatu, baina aipatzekoa da, Bikain gelditzen zen. Kronika musikal tajuzko egiten ari gehan, Kronika musikal oso tajuzko ari gara egiten, Bai, musikala goitik bera. Bueno, ez, hasi gara itxurarekin eta koloreekin, ez da? Eta gero bestetik mikroak.
Zuenak ziren, esan duzu, zurenak zirela. Guk ditugu, bai. Buah, oso berritzaileak. Mikro oinak edo mikroa bera. Mikro oinak. Mikro oinak, Ziren, nola ditzen dira horiek, flexibleak? Cuello cisne antzar lepodunak. Eta denok dakigu, adibidez, bertso saioetan oso ezaguna den estena hori, ez? Bertsolari baxuagoa denak. Ia oso urduri jartzen dutenak, esan behar dizut. Claro, horrazten direla roskatxoari gora, bera, gero nibelatzen ez da. Roskatxoari ematen diotenean, ze askotan izaten da, hanka dagoen bezala. Ja, bai, egia. Eta nik uste, bertsolari batzuk, ez dut aipatuko zein, ze, gotxotasunetik izan dago da, baino, tik bat dutela horrekin ja, eta ezin dutela bertso batean pentsatu, mikroan mugitu gabe, orduan. Hori da. Politikariak ere konturatzen gara gauza egitaz, eta, bueno, listo. Estrapolatu daiteke politikarien mitinetara, jartzen dira trilean, ikutze dute mikroa, jetxi, igo, leku berera, eta hitz egiten hasten dira. Egia, Horrek inspirazioa emango balu bezala, inspirazio bat, inspirazio bi. Eta gero, egiten dutena da mikrotik desente urrundu. Eta orduan ere teknikariari lanak. Mikrofono horiek oso mikrofono sensibleak dira, eta urrun egonda, akopleak leku guztitatik agertzen dira. Eta sari banaketetan mikrofonora hurbiltzen diren aktoreak, nik uste badakitela berez distantziatik ere bikain jasotzen dutela haien ahotsa, baina ez, aseguratzeko makurtu egiten dira, eta hor nola zitsusi galditzen den hori. Hola, kaixo, hola egiten dutez? Bai, urbildu egiten dira, eta konkorra ateratzen zaio, makurtu egiten dira guztiz, berez baju ikusten dutelako mikrofonoa. Baina, bueno, hori esan da, oso berritzaileak eta oso guaiak mikroak ere. Eta gero, horren guztiaren gainetik, oso moloia eta oso guaia zuen kontzertua. Ez zeundeten erdoilduta, Edo alaba zeundeten, gaur bai. Kendu zenioten, batean. Gaur bai. Gaur horregatik egin dut horrela. Bai, eta hau lotuko dut, nere maite dutarekin. Gaurko nere maite duta da, gaur iritsi zaiten vinilo hau, ez dela musikari buruz. Nere maite duta da... Aretan ikusti dugu, etxarri. Nere maite duta da, kontzertu baten urrengo gunean dituzun agujetak. Bai. Vale, garatu hori, mesedez. Ze gaizkina hon, baina ze ondo atzo kontzertu bat joen hola. Horren adierazgarri da. Oso ondo. Nere maite duta, hori alde batetik, gero, zure arrateamuna, una arrate bakatu. Eskerrik asko, etxarri, eskerrik asko. Eta Asensioren kamisa dotore hori. Hori dira nire gaurko 3 maite dutak. Eskerrik asko, etxarri. Nik etxarri, zure maite dutarekin lotuko du nerea, ze, benauken beste bat, oso gainetik. Nola ba. Nik maite ditut, naiz da ez duen sinistuko, maite dut neurri batean ajea, bixamuna, resaka. Bixamuna. Hori maite dezu? Bai, optimismotik afrontatzen baldin eta aurre egiten badiozu, biharamunak ematen dizu, arratsaldean zehar olako momentu oso plazentero bat. Badago puntu bat, resaka bapatean desagertu egin den, eta gorputzak lebitatu egiten duen, gozatu egiten duen, gorputza aske den. Hori da, hartzen dituzunean drogak resaka hori pasatzeko. Hori da, dituzunean 2 Marianito resaka pasatzeko. Bueno, bai. Marianitoa izan daiteke ibuprofenoa, osea. Jende askori bixamona arratsaldean etortzen zaio. Edo urrengo gunean. Adinakin arrate, aurrera zoazen enean, ikasiko dut, bai ez Asensio. Bai. Bazeon, James Deanen esaldi oso bat esatezula berak gorrotatuko lukela abstemio izatea. Esatezun, imaginatu, goizean jeiki eta jakitea egunean zehar ez zela momentu oberik egongo. Horrekin dago lotuta resakaren. Naiz izorratuta egon, jakitea amatxo maitea. Baina ez dut alkoholizaren apologiarik egin nahi, baina, bueno, biramun bat, aje bat, resakila bat, ez da gaizkia, baina batez ere, psikologikoki hartu behar da, gustora, venga. Nik esan bardet, beldurra diedala bixamonei, Osa, beldurra hartu diet.
Bueno, bai da agujetak bezala etxarri, entrenatu inberda. Hoi da, bai, hoi egia da, hoi egia da. Osa, zuk hartzen baizu ritmo bat, adibidez, udan, pues, ez dakit hemen inguran, adibidez, esango ondo gatza, San Pedro azoaz jaita, edo gero antxoa zoaz, edo gero errenterira, eta bueno, hola, nola, ia astero dituzun jaiak, pues, gorputza iten dijoa, ez? Asteburuan, astean zehar. Eta 3 kilometroko radiotik ateratzen etxeaten oitakoak, osea, autokonfinamendu festibo egiten duzu? Ez, a ber, lesakara ere juten gea, eta groseko jaita, hor, grose, ez dut esango azten nagusira, groseko jaita, hor dago muga. Eta hor ere nabaitzen da, adibidez, neguan, pues, ez duzuala alkola edaten udan bezala, ez dakiz, uda dator, eta lehenengo resakak horrosak dira, baina gero udaren ondoren, beste grazio batekin eramaten dituzu resakak. Giregia da, resaka oporretan ez dela resaka lanean ari zanen bezala. Alegia, egun batean liatuta, ostialean lanean jokardanen, ostial hori gogortxoa da. Oporretan resaka ez da resaka da. Bueno, orduan, orain bai. Zer? Due maite duta, mesedez. Guztiz lotuta joan daitekena. Da, adibidez, nik nire maite duta aspaldiko partez zei emango diet gaur. Aspaldiko partez etxarri zuk kontzertu bat eman duzu. Bueno, venga, erotzen dizut lotura, ba. Eta, bueno, zehazki bihar bilagunekin afalduko dut, eta haiei eskaini nahi diet nire maite duta gaur. Eta hala ere, ba, bueno, oso zabala izan daiteke nire maite duta, izan ere uste dut azkenaldian denok dugula aspaldiko partez bat oso gertu, ez? Eta, ba, bueno, fase berri honekin, ba, hasiko gara gauzak taldean egiten, bueno, jende berria ikusten, aurpegi berriak ikusten eta erdi ikutzen, eta, bueno, ez dakit, beste fase batera goaz, beraz, horri nire maite duta. Arratxaleko 4 eta 27 minutu, eta oraindik ezkera gauza serioetan hasi, baino bada oso guztunari entzulea ez dakit, baina tira. Segitu izango da gurekin Irati Trantxe, kanpotiarrak tartean, berak ez digu diruz hitz egingo, ekonomiaz bai, baina bideo horretan donde está el dinero kantunekin egingo dugu tartetxoa, eta bagoa segituan Irati Trantxe otxandorenarekin. Miran el techo cuando arde, pueden bailar sobre el canto de un duro. Los chicos siguen despertándose. ¿Dónde está el dinero? ¿Dónde está el dinero? ¿Quién será el primero en hablar? Se escuchó un tic-tac en el séptimo cielo. Irati Trantxe, Arratsaldeon. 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 Bai, ikusi hementxe. Giletarten, ez? Baina dirua, non dago dirua? Dirua, uste nun mikroa, eta nia giletarten. ¿Dónde está el dinero galdetzen du hor? Ba, ez dakit. Non dago dirua? Dirua, non dago? Zer da? Non dago dirua, ja ez dakit. Behinlik ez? Hortaz egin beharko genuke, zer da dirua? Zer da dirua, ulertzeko hori da. Zer ez da erresa, Bueno, nik behintzate pixkaten... Nik mendiranoanean kriston bueltak ematitut, eta ez dirua desagertzen da, sortzen da, ziten dute diruakin. Dirua da energia. Ja. Ez gai bezala urrengo aste bateako. Venga, a tope. Bala, zigiluatik. Nik ikusten dut Irati Trantxek sortzen duen gidoitxukunean honako esaldia. Ekonomia itxura global eta atsegina izan arren, zientzia moral egiazkoa da. Zientzia moralik handiena. Marxen zita da hau. Berriz. Ekonomia, naiz eta itxura atsegina izan globalki edo, zientzia moral egiazkoa da. Zientzien moralik handiena. Esan dizu ez da gauza seriotan hasiko gina da, Ni digeritzen nahi naiz, Baina Irati Trantxeri Freireren zita gustatzen zaio gehiago, ez? Bai, eske hori oso polita da, ez? Bueno, gutxienez ez dakit zita bezala, baina esan nahi duna, ez? Eta berak
gaur hori, itzengo pixkat ekonomia hezkuntzan, ez? Orain, gaur bueltatu diala klasera edo ez, eta eskoletara, eta esan dugu, bueno, pues guazen ikustea ekonomia nola erakusten dan, ez? Eta Freirek badukazita bat esaten dula, jarrera inozu izango litzakela, klase agintariek hezkuntza modua garatzea, klase dominatuek gizarte, hau berriz irakurri beharko da, Klase dominatuek gizarte bidegabekeriak modu kritikoan albidetzen dutena, ez? Alegia. Alegia. Agintariek nola garatuko dute hezkuntza modu bat horrek emango badio gizarte kritiko bat, ez? Horrekiko. Hori esaten zuen Mursego, egin genuen erreportaje hartan, ez? Ez dute pertsona kritikorik nahi, goikoek. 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 Hori ere beste gumaten itzen dezakegu zeintzu dian goikoak. Hori da. Bueno, hiztegi bat egin dezakegu, ez? Ekonomia hiztegia. Baita ere, diruan ondagoen jakiteko gora begiratzea ez daukera txarra, Goikoek ikindu dute asko gehiago, Bai, askotan lotuta joaz, ez? Diruan ondagoen goikoa zeintzu dira. Eta denak duenez, azkenean, diruarekin zer ikusia, betik gora begiratzea izango da aukera honik onena, ez? Mira. Aukera. Aukera edo ez dakit. Baina, bueno, asmatuko dugu beti, gora begiratzen badugu. Ekonomia hezkuntzan, edo irakaskuntzan, eta zu ekonomia ikasketak egindakoa eta ekonomialaria, etzinen zure liburua hitz egitea etorriko, ez da? Hemen gu konbentzitzea, zure burra saltzea, zure askoa saltzea, hemen ekonomia ikas ezagun, edo gure entzule gazteenek ekonomia hauta dezaten. Claro, ikusi nun aurrekoan, orain iriki dala ez, unibertsitatean apuntatzeko lako plazoa, eta esan dira, pues a ver, zen nahiko zaila da, nahiko zaila da ekonomialariak topatzea. Saiatu gare bai ez, aste honetan, eta pues, enpresaritzat, ez tekizer, bai, baina ekonomialariak ez daude ozkiain beste. Así que esan dut, bai, jake hola hemen tartetxoa daukagun ez, aber topatzen dugun. Gehiago animatzen dugun. Oaintxe konturatu naiz, gaur tarte egin behar diegu, frikiei. Ze frikien, gauzara, frikien arrotasunaren eguna, ez? Arrotasun frikiaren eguna. Hori da. Irati Trantzek ekonomia friki perfila betetzen duela. Gero orduan... Azaztelenak inetorrian, Bai. Ea tartea bukatzerakoan gogoratzen garen, eta zuk zure frikitasunaren aldarrikapena egiten diguzun. Eta bide batez, entzuleak animatzen bazaizkigu, gure telefonora, gure WhatsAppera, bota 688 zazpibi 5 telefonora, askok baduzue, audio bitartez egiten baduzue, politago. Bestela, onartzen dugu. Eta hori, hemen streamingen ere egin dezakezue. Eta, gaur saioaren amaiera aldera, batzuk bildu ditugu, baina zuenak helarazen badizkiguzue, dotoreago, osatuago egingo dugu. Venga, Irati, friki ekonomika number 1. Nola, nondik hasiko gara, hemen hezkuntzaren ekonomia. Eguna pixkat lehenengo laburpentxo bat, ez? Eta azkenean ze pasatzen den, edo hemen egia da, esanen dugula tarte hau kanpotiarrak izango dela, eta orduan beti ez, kritikatigoa zela, eta pixka bat pentsatze hortatik, ez? Eta orduan, hezkuntzan ere bai nola erakusten den ekonomia, hortik asko dauka, ez? Aste hauetan hitz egin dugu, nola ulertzen dugun ekonomia, eta orduan, hezkuntza horren islada bada. Eta, spoiler bat ingo dut, ez? Nola erakusten den ekonomia? Ekonomia askotan, edo daukana arriskua, edo erakusten den modua, alderatzen da asko zientzia naturalekin, ez? Edo zientzio, bi gehi bi lau izango balitz bezala. Eta orduan, egiten dena da matematizatu, eta olako ez, ustezko, ezagutza zientifiko batean oinarrituta, esaten da, horrela da. Eta protagonismoak entzen diazkenean, este guzti hauetan ere hitz egiten goazen horri, ez? Azkenean, pertsonetan dauka eragina, pertsonetan eta gizartearen etorkizunen dauka eragin ekonomiak, eta orduan hortik pentsatu ordez, eske hau da formula. Eta hau da, ekonomia, eta hau dira teoria ekonomikoak. Eta horrela funtzionatzen du munduak. Hola, izango balitz bezala, hori, holako burbuja. Oso modu karratu zurruna. Bai. Eta orduan hortikan, ulertzen da mundua, eta hortikan, eta orduan gainera simplifikazio hori, guztiz, komplejizatu ordez, eta ikusi ordez mundua ze dibertsoa dan, eta zenbat gauza pasatzen diran, oso modu simplean azalduz. Orduan, hori izango litzake, zola pixka bat, laburpena edo. Gero, toki bakoitza modu desberdinetara, baina, bai.
Irati, ekonomia eraiki ezean eraiki egingo digute. Hori ekarri dugun lehen bideotxo batek, ekonomia eraikitzen inguruko hausnarketatxo batean. Iruditzen bazaizu ikusi eta entzungo dugu, eta jarraitzen dugu zion. Barak ekonomia ikasketak amaitu berri ditu. Karrera osoan mantra bat entzun du. Hazi egin behar da. Zenbat eta gehiago hazi, orduan eta enplegu eta ongizate handiagoak egongo dira. Baina Sarak ingurura begiratzen du, eta ez du uste hazkundeak bizi baldintza duinak dakartzanik pertsona guztientzat. Munduko albisteak ez dira hobeak. Azken 30 urteetan munduko BPGDA bikoiztu eginda sobera, baina 1.400 milioi pertsona pobrezia larrian bizi dira, eta 1.000 milioi lagun gose dira. Pastela handitu da, baina gutxi batzuen artean banatzen da oraindik. Gaur egun, 8 gizakik 3.600 milioi pertsonak munduko erditxiroena osatzen dutenek beste diru dute. Gainera, posiblea alda gelditu gabe aztea egungo produkzio ereduak uste duen bezala. Ez alitzateke kontuan hartu beharko planetako baliabideak mugatuak direla. Baina Sarak esatzen denean, denek esaten diote gauzak horrelakoak direla, eta ez dagoela beste aukerarik. Sara konturatu da, baliabideak antolatzeko dugun modua dela ekonomia, eta helburua pertsonen zein planetaren ongizatea lortzea izan beharko litzatekeela. Ekonomiak beste modu batzuetan funtziona dezake, ekonomia politika ere baita, eta politika guk egin ezean, beste batzuk egingo digute. Beste batzuk goikoek. Hori da. Bai, hau da, mugarik gabeko ekonomialariak egindako bideoaren zatitxo bat, pixka bat hori, ez? Bultzatzen baita ere jendeak ekonomia beste modu batera ulertzeko eta baita ere, ikasteko eta planteatzeko, ez? Askotan ekonomia ikastera goazenean, holako idealismo batekin, ez, goaz, hori ez, mundu ulertzeko nahiarekin, eta gero topatzen geha, komentatu dizuedan horrekin, ez, zurruntasun horrekin, eta gauz asko faltan botatzen direla, hori ez, beste modu batera, pentsatzeko, edo modu kritiko batean, ez, hausnartzeko erramintak ez direlako jasotzen. Eta horrekin lotuta, azken urteetan, bai egon dirala ikasleen mugimenduak, batez ere unibertsitateetan, eta badago, 2014tik aurrera edo, sortu zen sare bat, 19 lurraldetan hasi zen, eta gero zabaldu egin da, eta beraiek egin zutena da manifestu internazional bat. Izena zuen ekonomia ikasleen nazioarteko deialdia irakaskuntza pluralista baten alde. Eta nik uste manifestuak ere pixka bat jasotzen duela, perspektiba hau, ez? Eta ze nahi dan, ez, ikasle bezala, ze jaso nahiko genuken. Irati, ze perfil esango zenuke baldin badago dela ekonomia ikaslea gaur egon? Nire ustez badago zati bat, perfil desberdinak, ez? Daitezkela, daude, jango nuke. Baina nire garaian gutxienez, ni ikasle nintzenean, bazegon perfil bat zala nahiko idealista, ez? Edo nahiko hori, ez? Jaso nahian erramintak mundua ulertzeko edo erramintak jasotzeko gogo horrekin, ez? Eta horrekin gero, gauzak beste modu batera hori interpretatzeko gogoarekin eta gauzak aldatzeko gogoarekin. Kanpotiar begirada batekin. Bai, badago horrela, ez? Eta gero badaude beste batzuk, gehiago gustatzen zaiela agian, ez? Beste aspektu gehiago enpresarekin edo lotutakoa. Baina, esango nuke olako... Bi perfil horiek daudela. Bai, orokortuta, baina, bai. Irati, aipatu duzu manifestu internazional hori eta horren zatitxo bat edo laburtuta ere bildu dugu gainera arrateren hotxean. Mundu ekonomia ez da krisian dagoen bakarra. Ekonomia irakaskuntza ere krisian dago eta krisi horrek unibertsitateaz harago doazten ondorioak ditu. Unibertsitatean irakasten denak hurrengo belaunaldiko politikarien mentalitatea moldatzen du eta beraz, bizigaren gizartea ere bai. Hemeretzi herrialdetako aniztasun intelektualaren gabezia horrek hezkuntza eta ikerketei kalte egiten die, baita 21. mendeko erronkei erantzuteko gure gaitasuna mugatu ere. Finantza egonkortasuna, elikagai segurtasuna eta klima aldaketa besteak beste. Mundu errealak ikasgeletan sartu behar du berriro. Itzulda deia horrekin batera eztabaida,
eta teoria eta metodoen pluraltasuna. Horrek, diziplina berritzen lagunduko luke. Baita gizarteko arazoei irtenbideak bilatzeko espazioak sortzeko aukera eman ere. Aldaketa baino zaila izango da. Irati, proposamena ulertu dugu, baina hor politika asko dago tartean. Bai. Horregatik ez, erronkaz beteta dago, zen azkenean hori komentatzen genuna, ez? Azken goian ez, daudenak edo, bada hori, kritika bat, ez, sistemari, eta pentsatzeko beste modu bat, eta ordan horrek beti sustatzen du, pues hori ez, olako kontroversia edo horrelako indarrare bai, pues ekiditeko pixka bat, ez? Baina, baina poliki-poliki ere nik uste dut, gauzak egiten ari direla, eta batez ere ez, badago dola hor ikasle mugimendua edo beste gauzak eskatzen ari diren ikasleak, ez, saretzen modu internazional batean, eta pixkat ere bai, kuantifikazio hortatik ateratzen ez, eta kualitateari edo beste zientziei eta beste aspektu batzuei ere garrantzia ematen, ez? Azkenean, gauza asko uzten dira bestela, ez? Hori matematikan zentratzen baldin bada ekonomia adibidez. Bai. Arratek galdetu dizu, eta nik uste dena dokagula buruan, nolakoa denez, ekonomia ikaslearen perfil hori. Eta esan duzu, kosta zaigu aurkitzea, baina ekonomia ikasten ari diren, oraintxe graude egiten ari diren, pare bat euskal hiztun gainera topatu, eta galdera batzuk, helarazi dizki ez du Irati, pixkate euren esperientziaren inguruan, edo euren erabakien inguruan, ez da? Bai, pixka bat, ekonomia ikasi nuen, baina ja orain dela urte batzuk, eta gaur egun ekonomia ikasleak, ez, eta orain dikan ikasle energia hori dutenak, ze pentsatzen duten, eta nola bizitzen ari ginen jakin nahi genuen, eta orda, lehenengo galdetu geniena da, zergatik aukeratu duten karrera hau, ez? Zenbada karreran igoratzen naiz, mundu guztiak tatxatu itentzuna, ez? Ze karrera egin ditzakegu eta denak tatxatzen, ekonomia ez. Eta orduan, zergatik aukeratu zenuen? Nik zergatik aukeratu nun. Nik aukeratu nun, errealitatea ulertzearren. Errealitatea ulertzearren ez, eta aukitzearren erraminta, hori ez, interpretatu alizateko. Ez dakit, oraindik horta jarraitzen dugu, ez? Ulertzen saiatzen, baina, bai, horregatik aukeratu nuen. Idealismo hortatik. Orduan, orain ez, entzute olako gazteak ikasten ari denak, idealismo hortatik, gogorak hartzen du hori, ez? Ze gauza polita dan, ez? Ze gauza polita dan hortik ikastea. Irati Tranchek idealismotik, errealitatea ulertzeko Garazilarrea eta Inigo Loyola ekonomia ikasleak dira, eta hauxe kontatu digute. Bereziki, gure errealitatea ulertzeko tresna bat delako. Horrela ulertzen dut nik ekonomia, ez? Edo ekonomiaren irakaskuntza. Bai gaur egungo bizitza, bai ze etorkizun mota nahi dugun pentsarazteko tresna da, ez? Ekonomia laugarren mailan, ez? DBH-ko laugarren mailan ematen hasten da, eta gero batxilergoan baita ere. Baina lehenago ez, eta nire ustez, lehenago hastea oso interesgarria izango litzateke, eta ez hori bakarrik, baita ere beste ikaslei zabaltzea, ez? Ekonomia ematen dute ibilbide humanistikoa edo gizarte zientzietako ibilbidea hartzen duten ikasleek. Beraz, ikasgaia hau nolabait hautazkoa da, ez? Eta zer espero zuten, zer topatu zuten, zer botatzen duten faltan, eta orain bai, izango ditugu Garazi, eta Inigo, nahastu ditugu gaur gure korteak. Ekonomiak ez nakixen zer espero, baina lehengo mailan normalera den bezala, ikasgai oso ezberdinak eta orokorrak topau nitxun. Beste alde batetik, espero nagoen, unibertsitateak garapen pertsonal bat suposatuko zauela nigan. Eta unibertsitateko 4 urte honetan, ekonomiatik haratago ikasiotela esan aldot. Nik espero nun egin esan askoz ekonomi politiko gehiago, ez da? Nire iruditzat ekonomia zientzi soziala dela, eta nik behintzat ikuspuntu hortatik ikustet. Bilau detena izen da ekonomia matematizau bat. Eta numeruk desenteko importantzia jauke karreran. Ekonomia haingai orokorra danez, behar bada, ekonomia alternatiboak ikastia eta zati praktikua sakontzia faltan bota dut.
asko bota izen detena faltan da ekonomi politikoa, por ejemplo, Mises, Hayek, Karl Marx, olako pensamentu aztertzen asignatura bat, eta gero politika publikoen asignatura bat, eta atzenik merkauen eta finantzan inguruko zehose, asko gusta dezateta. Noski, eta horrelako ekonomialarien eta teorien bila, zuen inguruko jendeak zer dio, ze hori ere ekonomia ikasle batek pairatu behar du. Nire inguruan askotan ekonomia enpresekin lotzen dabie, baina askok ez dakixie, ekonomia gure bizitzetan egunero topatzen dan zerbait dala, etxian, lanian, politikan, eta dozein lekutan. Batzutan euren karreretan bebai ikasgai bezala agertu izan da. Betiko komentaiu bez, X ikisteko zea, eta ekonomia da, horre, oide txapie, otzaz perrerrik ematik, eta hoxe, geho, jendik eta ingurukuk eta betiko galdera, bolsak zein goun, ekonomi jezemoz dijoen olakoek. Familia eta lagunek badakixie, pertsonekin lan eitxea gustatze jatela. Irakaskuntza, formakuntza, giza baliabideak, ekonomia sozial eta solidarioa, orduan, hortik jungo nazela pentsatzen daude. Baina nik ez dakit nunkatukoten imaginau eurak. Instituzio finantziero baten lanin bat ez hori tematan eola, asko gustatzen finantza mundua ahorru eta olako gauzek, eta geho irakasle bezala nire buru ikustete egitezan. Eta politikane sartuko nitzeke. Iratiz, duke espero zenuen tokitan bukatu duzu, edo bizitzan hor improvisatzen jontzera? Ez improvisatzen junez guztiz. Hemengo denak, Bai, bai. Egia dare bai, hori badala ez ikasketa bat, komentatu duten bezala oso zabala eta oso anitza, ez? Eta orduan, pertsonekin lan egita gustatzen bazaizu, hori, ez? Pixka bat alternatibetan, ez, ibiltzea edo pixkat planteatzea gustatzen bazaizu, oso horrexa dela ez, altoka ibiltzea eta azkenean, ez dela ez dakit, beste karrera batzutan egin ez, beste ikasketa batzutan, nik uste badagola ez, olako itxiagoa bezala bidea, baina hemen, oso anitza da eta oso irekia dela. Baitare ez, nola ulertzen den eta bakoitzak zertan jartzen du, nor komentatu dute alde batetik ekonomia solidarioa, irakaskuntza eta beste aldetik finantza mundua, ez? Guzti hori bada ekonomia, orduan, bakoitzaren interesen arabera eta gero aukeren arabera, ez? Bizitzan atatzen dian aukeren arabera ere bai. Azken galdera bat ere egin diegu, klasekideekin, irakaslekin eta ze giro, ekonomia hitz egiten aldute? Klasekideekin oso ondo konpondunaz beti, eta giro politxa egoten da. Naiz, izakeran eta fizinuen arabera taldetxoak itxen dien. Irakasliekin, orokorrean bebai dana ondo junjat, baina beti daz batzua bestatu baino gehiago gustatzen jatunak. Danian moruan. Klasien da, hola, ez diat gehiagik itzaiten ekonomiatiken eta politikatiken. Beti izadu pare bat lagun, ez, behar egin itzaiteten eta hori, eta klasien adiz interesantik. Irakasle honakin, gutxi dela desgraziz, diskusio eta hola, interesantik egote diskusio, baina egin bezan ez inguruko guinez klasien, ez dut gehiagik itzaiten. Bueno, konturatu gara, ekonomiaren barruan ere taldetxoak sortzen direla, beraz, friki ekonomikoetatik mikrofrikietara edo horrela irati. Bueno, ekonomia ikasten ari den horbaitek ze motivazioetatik egiten duen eta zer topatzen duen naizta gero dena oso zabala den. Baina irati, unibertsitateen autu hori egin aurretik, ekonomia gure formakuntzan egon badago, oso zeharka bada ere, eta askotan autazko moduan edo urrun xamar batzutan. Bai, hori ez, ekonomia, karrera bezala edo badago, baina, claro, horrela iritsi arte oso gutxi. Entzun dugu audioa ez, hor sartu dana, baina, Maria da, elkarrekin ikasi genuen ekonomia, eta orduan biak pixkat ez, ekonomia frikia gera, eta bera momentu honetan, bada bigarren hezkuntzako irakasle. Eta bera komentatzen zuen, nola, hori, azkenean laugarren DBH arte edo, ez dan ikasten, eta gero orduan ere bakarrikan aukeratzen baldin bada bide bat, ez? Zientifikotik baldin baza zaibiz ez du ikusten. Eta badala gauza bat, badala ezagutza bat oso gure egunerokoan dagona. Orduan, horrera iristea, ez? 15 urtetara, 16 urtetara, ezer jakin gabe, ez? Eta ekonomia hitz egitean, esaten dezuela, dirua, ez? Edo bankuak, hor nolako utxunea dagon.
Niri egokitu zitzaidan ekonomia ematea, adar hori jarraitu nuelako ikastolan, eta gogoan dudana, suposatzen dut gauza gehiago ere emango genituela, baina balantzeak dira. Ekonomia esan eta balantzeak. Hori egiten genuela klase guztietan, behin eta berriz bata bestearen atzetik. Gustatzen zaidan, baina gustoko dudalako mota horretako ariketak egitea eta baina ez daukat hori beste begirada kanpotiar hori lantzearen oroitzapena behintzat. Bigarren kafera iritsi zen kanpotiarrakekin irati. Eskerrak. Alare, Arrate, balantzeak hainbeste gustatzen bat zaizkizu, etxarri, igual peio gure idazkariak. Eskertu gauden. Bai. Bai, ostiralean adizkidetu ginen, eta nik uste konexio berezia egin genuela gainera. Beraz, bai, hemendik aurrera akaso... Hau entzun baino lehen, zu izango banintz, esango nioke, Osa, aurrera tu... Ja, vale. Enteratu. Hoi da. Vale. Peio, ez dugu ezer esan, Hortxeari gara, Maria Laian ekonomia irakaslearen audio bat entzun dugu nahi gabe, beste batzuk ere entzun ditugu, baina gurekin ere badugu prest Javier Bruces ekonomia irakaslea, beraz, ari ere, arratsaldeon Javier eta ongietorri. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Irati, zure saltxan daukazu audio bitartez, ekonomia irakasle bat, gurekin beste ekonomia irakasle bat. Kontentu ez? Ondo ez? Bai, hombre. Nere saltxan. Nahi baduzu dezakegu balantzeak irakasten edo klase bat ematen, nahi baduzu Arrate, Kanpotik dugu beto. Hori da. Ez da garaia da eta ez da konbeni bestela. Bai, ez da orduan balantzeetarako. Baina zuek aldarrikatzen duzue, eta guk konfiantza guztiz gainera defendituko dugu hori ere, gure errealitate ulertzeko erraminta bezala, ekonomia irati, eta Javier, beharrezkoak direla, eta askotan oso ingurutik, oso gainetik gertatzen direla, Arrateren kasuan bai, pentsa, nik unibertsitatera iritsi arte nuen ekonomiarik ikasi, teknologikotik jo nintzen, eta batean, karrerako lehenengo kursoan, ikusentzunezkon, ekonomia, eta urazan txinoa, eta urazan zaizezkit kontatzen. Aldarrikapen bat hor badago, ez? Irakaskuntzan, hezkuntzan, ekonomiak beste toki bat behar duela, ez? Kaso Javierri egindako galdera, arrankatzen dugu Javierrekin, bai. Bai, ez dakit batzuetan errealitate ulertzeko tresna den, ala ez ulertzeko. Batzuetan azalpena zeratzen gara ematen, eta gehienetan esaten dugu, zergatik ez dugu, ez gara gai izan gaur egun gertatzen ari den gauzak azaltzeko, ezta? Osa, zergatik ez dugu aldez aurretik ikusi adibidez gaur egungo egoera edo orain dela 3 hilabete inork ez zuen ezekien posari zer gertatuko den, eta ziur nago gaur egun inork ez du jakingo zer izango den edo zer gertatuko den 3 hilabeten barruan, bai? Orduan, ez dakit, printzipioz baiz ulertzen dugu edo nik esaten diet ikaslei barkatu, ikusten dugunarekin, klasean ikusten dugunarekin, ulertzen dugu zer esaten duten egunkarietan eta berrietan, eta pizka bat ulertzen dugu zertaz hitz egiten ari diren. Baina errealitatea ulertzea oso zaila da. Horre, hain zuzen ere, Maria Laianak ere azaltzen zigun, ekonomia askotan ikasleek lotzen dutela diruarekin. Mentalitate kapitalista ere oso barneratuta, gure gizarte ere alaxe dagoelako ez, eta, berak azaltzen zigun, ze garrantzizkoa den burua zabaltzea, eta hori ere erronka bat dela. Ikusten dut ekonomia lotzen dutela diruarekin, ez? Lehenengo hitza etortzen zaiena burura ekonomia entzutean da dirua. Eta ekonomia askoz gehiago da, ez? Haratago joan behar dugu eta hori saiatzen gara erakusten, ez? Nolabait. Baina mentalitate kapitalista, esango genuke, mentalitate hori ikasleen buruetan oso barneratua dago, eta azkenean, normala da ere, gure sistema ekonomikoa hori delako, eta azkenean, agian konturatu gabe, nahi gabe, horrelako baloreak edo, horrelako
elementuak, ez, barreratzen ditugu. Dirua, etekin ekonomikoa dagoela beti guztiaren atzean, eta horrelako kontzeptuak, ez, hor daude. Horre, beste kontzeptu batzuen bila, ez, pixkat, pentsakera kritikoago horren bila, batzutan pentsatzen dut, Javier, arazoa dela, denbora bera, ez, kurrikulumak gai finkatuak zer markatzen duten, zer den behar berrezkoa, eta gero, hor denbora badago, bueno, tira, ikasturte amaieran pentsakirarako beste espazio batzuk geratzen direla, ez. Bai, baina baita, segun eta ze ikuspuntutik hartzen duzun kurrikuluan agertzen diren gaiak, alda daitezke, bai? Osea, ni postu naiz, lehen entzun dudana audioan, ikasle batek esaten zuen, edo hitz egiten zuen, ekonomia solidarioa eta alternatiboari buruz. Osea, gaur egun hori ezinezkoa da, osea, eta zergatik hitz egin zuen horretaz, segurazki klasean ikusi dutelako. Eta zergatik ikusi dute klasean? Segurazki bere irakasleak sensibilizatuta egongo delako, bai? Ikuspuntua oso importantea da, bai? Claro, baina oso, ez, bai komentatzen genuna pixkat, oso irakaslearen oso araberakoa dela, ez? Azkenean, hori benetan zentroan jarri nahi bada, dala irakasleak nahi dulako, ez? Hor egin behar dezuela irakasleek horrelako lan berezi bat, ez? Hori izateko pixka bat, enfokea, ez? Eta hortikan juteko. Eta zuk bazen ditu nahiko adibide interesgarriak, ez? Nola erakusten den, ez dakit, zeintzu diren adibidez beharrak, ez? Hor bazegon oinarrizko beharrak zer diren, ez? Zer diren beharrak moldatu daitezkenak, edo zeintzu diren, ez? Lehentasuna, ez da? Beharren lehentasuna edo gastuen lehentasuna. Hori gertatu zitzaigun klasean egun batean, bai? Liburuan, guk erabiltzen dugu liburu bat, testu liburu bat, eta hor agertzen zen, zeudela gastu batzuk ezinezkoa dela ukitu, horiek ordaindu behar dela nola edo ala, eta zeintzuk ziren gastu horiek, liburuan agertzen zenez, hipoteka, maileguak eta horretaz, bai? Beti bankuarekin zer ikusirik zeukan gastuak. Gero, beste gastuak, gora edo behera joan daitezkela, janaria, arropa eta hori, eta beste gastuek esaten zuen, gainezkoa ez zirela, ez da? Bidaia, kofio eta hori, eta hori. Orduan, sailkapen hori nire ustez guztiz tendentzioso zela, bai? Eta horretaz zen genuen klasean, eta hasieran nik galdetu nien ikasleari, zure ustez zer da importantena, hipoteka ordaintzea, ala zure seme alaberi janaria erostea. Eta noski baiez denok esaten zuten, hori janaria erosi eta arropa jantzi, eta, igual ez markaka edo alako zerbait, baina oinarrizko beharrak bete behar ditugula, ez da? Eta, etxe bizitza bai, da oinarrizko beharra, eta hipoteka eta maileguak noski ordaindu behar direla, baina igual lehentasun txikiagoarekin, ez da? Baina testu liburuan agertzen zirena zen hori, ez da? Agertzen zen zer hori, orduan. Eta horregatik dinot oso importantea da ikuspuntua, bai? Irakaslearen jarrera edo irakaslearen behintzat pentsaraztea hori ikaslei, bai? Baina gero hori da behin unibertsitatean gaudela, ez? Testu liburutan edo apunteetan institutuan zaudenean azterketa ondo egiteko galdera jakin batzuk erantzun behar dira, hor dagoelako selektibitatea eta dena delakoak, ez? Eta irizpide markatuak, eta orduan hor irakasleak oso malgutasun txikia dauka. Bueno, ni beti esaten diete ikaslekoan, nik egiten dut nire kasuan, bai, baina oso, galdera batzuk bai, oso argi daude, ez da, txarto edo ondo daudenean, baina ekonomian gehienetan, dinot, nik gizarte zientzia bat da, eta horri zer esan nahi du, gehienetan ez dago galdera bat, baino ondo dagoena. Baizik eta ondo argudio onak ematen bat diguzu edo ondo argumentatzen bat duzu,
igual erantzun guztiak izan daitezke zuzenak, ezta? Eta nik hori esaten diete ikaslei, ondo argumentatzen baduzu eta argudio zuzenak ematen badiozu eta zu iritzia koherentea bada, ni hotzat ematen dut. Eta batzuetan ez nahi zain ona, irakasle malgua edo ez naiz, batzuetan esaten dute hueso naizela eta hori, baina nik horrela esaten du, nik zailatzen nahi haiek, pentsaraztea. Hori da importantena. Baina nik uste hori badala, erronka eta justo falta dena, edo ekonomia nola ulertzen den aldatzen duna, edo oso matematizista izan, eta orduan eske horrela da, eta hau bada teoria itxia, edo izan behar du ekonomiak zientzia bat, benetan, pentsatzen laguntzeko, eta modu kritiko baten, kanpotiar batean, azkenean, gure eguneroko horretan, gure eguneroko horretan ditugun bizipen pila bat, eta dauzkagun esperientzia pila bat, edo modu batera edo bestera pentsatzeko, hori, esan dezuna, zintzuean gure lentasunak, edo ez dakit pentsioak nola izan behar duten, zen hori ere bada beste, pentsioak, publikoak, edo ez pribatuak eduki behar ditugu, pentsatu ezakegu, zergatikan behar ditugun pentsio pribatuak, edo beharrote ditugun pentsio pribatuak, edo, hor badaude, hainbat gauza guztiz desberdina dela nola azaltzen den, eta azkenean horri bitzu zait. Edo beste, gaur egun gertatzen ari dena kontsumarekin, bai? Gu klasean zer esaten dugu kontsumari buruz? Kontsumeak beharrak asetzeko erabiltzen dugu, ezta? Baina gaur egun adibidez kontsumoa ez da beharrak asetzeko, baizik eta gu saiatu behar dugu gaur egungo egoeratik ateratzeko, saiatu behar dugu merkataritza edo negozio txikiak edo tabernak eta horiek aurrera ateratzen. Gure kontsumoa ikusi behar dugu nolabait politikoki jarrera batekin, ezta? Guk erabiltzen dugu kontsumoa helburu batzuk lortzeko gizartean, ez bakarrik gure beharrak asetzeko, ezta? Eta hori azaltzea oso importantea da. Batez ere hori gazteekin, ez? Gero, haiek aldatzekotan edo, haiek aldatu behar dute etorkizuneko egoera edo etorkizuneko ekonomia. Ez du erronka makala etorkizuneko ekonomia hori aldatzeko eta ez da ere irakaskuntzan hori erakusten ari zaretenok, baina tira, esfortzuak ziurre merezi duela eta lortuko duzuela pixkana belaunaldi berri horiek ere gu baino zertxo bait trebatuago eta jaioagoak sortzen eta ezten ekonomia kontuetan. Javier Uces eta Irati Trantxe bioi agurtu bartzaituztegu, bigarren orduan murgiltzeko, Irati datorren astean zurekin gehiago, ez dakit diruan onden deskubrituko dugun edo nondik tirako dugun. Saiatuko gera, Zubilatuta esan, Hori. Eskerrik asko Javier eta Irati, beste bat arte, hurrengo arte. Hurrengo arte. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bueno, bagoaz bigarren orduaren bila eta ritmo bizian. Hay que salir a buscar, para cambiar hay que saber cambiar. Salirte del vaivén, toma la carretera, mira las piedras, cosa pasajera. Tanto trabajo, no me relajo, el intelecto me está matando. Mira que yo voy a donde va la situación, que siempre hay motivo de celebración. Bueno, gure frikien artean edo gure entzulen artean baditugu oso frikiak pentsa bateki bidaldigu oraintxe tatuaje baten irudia etxarri bertan que la fuerza os acompañe dio, baina honek azalpen berezia dauka, ze joan den astean idatzi zigun Menorkatik entzuten gaitu. Euskeraz... Hau da Menorkakoa? Bai, bere aitonak, iruñarra da, familiaren zati bat, bere aitonak euskeraz hitz egiten ziren zerbait, eta telebista ere euskeraz ikusten zuten, eta alako nostalgia pizten dio, eta entzuten gaitu, ia egunero. Eta azaldu zer ikusten dugun tatuaje horretan.
Etxarri? A ber, ez dakizkit izenak zehazki, ze badakit bakoitzak, agertzen dira bi espaziontzi, eta biak dira Star Wars sagako bi espaziontzi, badakit izena dutela, baino naiz horren frikia. Igual berak badaki. Igual berak badu argi diezagula be. Badu laguntzea eta esatea, da, el águila, no sé qué, eta bestia, ez dakit. Nik oraintxe goratu naiz badakit. Hola, faltatu gabe. Oso frikia zela, baino hainbestere enuen espero. Bueno, Gero jende askok ere baditu Harry Potterren tatuajeak, ezta? Eta... Jendeak daka pertsa bat guzti tatuatu da, osake... bai, pertsa, ba? Nola, ba? Asensio ez duzu harrapatu. Gure artean dago, pertsadun hori gure artean dago. Suposatu dut. Maitena Ausabiaga, arratsaldeo, no sé. Kaixo, arratsaldeo. Azkire badutu baten bat porai, frikia edo ez? Bastante. Frikia ez dakit. Tu ere klubekoa zea, ardun. Bai, Maitenak geroko utziko du, bukaerarako utziko du bere frikitasunaren kontaketa. Spoiler bat egiten ari nintzen, sorry. Gerorako utziko dugu, uste dugulako postrerako hobe dela, ez? Egokiagoa dela. Esango jazu, gustatzen zaizu, no? Horrela esan da, sonatzen du. Ja. Espektatiba asko, Jetxi espektatibak. Espektatibak ez dira beti honetan gehi egizatea, ez da sexu kontuetan ere, ez da? Beraz, sexuan oso ondo eraman duzu. Bai, beti bezala, loturen maixua. Harremanetan espektatiba gutxi. Bueno, espaziontzien izenak, TIE Fighter eta ala X, ala Ixa. Ikusten? Itxena batzu. Hombre. Águila, no sé qué. Oida. ¿No esan dezu Asensio? Jartu, TIE Fighter bat eta ala Ixa, ala X bat. Pentsatzen dut, bat ez bestea, el halcón milenario, no la hori bestea. Baina hori Star Warseko da. Bai. Ez? O Star Trek. Beste nagat izango da. Ui! Mutuntan zartu behan, de repente, hemen gure batidoa. Hau Marzolek segura gula bier. Beste batean ere argitu genuen, friki kontuak oso komunitate txikiak eta oso zehatzak izaten direla. Beraz, bueno, gu ez gara zehaztasunetan sartuko, utziko diegu frikiei bakoitzaren... Arlo bakoitzeko frikiei egin dezatela hori. Eta guk bakarrik esan egingo dugu, ze bestela hankasartuko dugu behin eta berriz. Maitena! Segundo, barkatu, nik enizuke asko moztu nahi, baino, sorpresatxo badaukagu, zuentzat, pentsatu den jodida, Maitenaren tarte hontarako, izango zen, puntazo bat, olako kareta bat eukitzea, ez? Sarrera musika doinu bat, ez dugu sekzio guztiekin egiten, baino, zergatik ez, pentsatuko duzu. Eta, ahi ez Maitena, zuri esango balizute, ze musika mota, nondik sarrera? Ez da erresa, ze seksologiaren mundu hain zabala ez, leku askotatik tiraka ere egin litekela. Orduan, egin duguna da, etxarrik sortu du Arrateren laguntzarekin. Ni hemen ikusle utxa nahi. Nik bakarrik egin detena da, jarri bombo bat eta... Ala, que guai, no? Abestia Arratek egin du. Arratek egin du. Nik hau ez dakit zer dena. Entzun ondo... Beldurra. Treno mundiala. Astelenero entzuteko moduko kantua. Astelenari gogoz heltzeko modukoa. Arrate Hernández abeslari lanetan estrenatuko dugu bigarren kafea. Para verte como me gustan, Estelen Arratsalde, para verte como me gustan, Estelen Arratsalde. Berotzeko momentua dator Astelen Arratsaldetan. Buenísima.
Sorpresa, Arrate? Hala ere, Etxarri, base aurra Reif, ez? Hola... Bakoitzari gustatzen zaiguna. Gustatzen zaik, Gure jarraitzaile denak gogoratuko du. Arratek izaten dituen... arrankadutako batean, kantuan jarri zela, baina gainera estrofa bat abestu zuen, eta denok isilik eratuko zela, uste genuen momentuan jarraitu egin zuen, gora egin zuen, handitu, sendotu, konfiantzaz bete, eta Etxarrik horri heldu, eta kantutxo osatu du. Esan barda, en un espero. Esan behar da, daramatzatela bi aste jarri nahian. Eta aztu ite zaigula. Eta aztu iten zaigu. Egitan? Arrate, zuen pastaude gidoiaren zuzendaritzan, ze gertatzen da? Hemen... Ez madre. Eta, klaro, Etxarrita biok, zein genuen, guatu. Eta, gidoian ez dagoena, aztu egiten da. Gaina, klaro, esaten genuen, guazen jartzea gidoian, Arratek ulertuko ez duen kodigo baten. Bestela ikusi ingo nuke, no? Claro, jarriko bagenu, Arrate abesten ezakizeo, Arrateren abestia, edo jarriko bagenu, Maitenaren sarrera, esango nuke, ze sarrera da hau. Ulertzen, ordon. Bueno, gustatu zait. Hasieran beldurtu naiz, baina, entzun dut Arrate, abesten dani, ze? Gaur pipik altzaluzerekin bezala. Bai, eske, nik askotan esan ditut Arrate, bai antenan eta bai antenatik kanpo ondo abesten dezula, hori esplotatzen joan behar dagoela. Presarik gabe, zure ritmoan. Baina... Zure ritmoan... Retardo... Hemendikan, aprobetxatuko esateko... Hoi da zure ritmoa. Mira, ahotsak hartzen du, ez hau du hartzen hemendikat kolore puntu bat, horre, abestu. Ez que hori esan marnun, ez dagoela Euskal Reifik. Alitu horuak. Igual, bosgarren kafea, edo izeneko montatuko. Nik uste bosgarren beste zerbait izan ditzatik. Bueno, arratsaleko 5:12 minutu ditugu, sexualitatea gai, sexu kontsulta egin nahi dugu Maitenarekin, Arrate, eta ez dizugu. Aztoratu gara, ara sartu da horpeio. Bapaten. Aztoratu gara. Bueno, bai, hori da, Maitenarekin gaur sexualitatearen tartean, sexu kontsulta edo besan da terapia sexologikoa zariko gara. Maitena, mesedez, lagundu iguzu, zer da terapia sexologikoa? Bueno, leku guztietan bezala eta terapia guztietan bezala bakoitzak bere estiloa edo formatua edukiko, bai? Gure kasuan, sexologia sustantibotik edo abiatzegea, eta, bueno, etortzen dira bikote eta norbanakoak, normalian bere desirekin edo erotikakin zerikusi dakaten gaiak jorratzeko asmotan. Normalian etortzea, arazo bezala bizi duten zerbaitekin, eta genitalekin zerikusia edukitze dute askotan, eta orduan etortzen dira, orokorrian etortzen dira, ez dakitelako zein. Bitu, gaude momentu batian, honek hau ez doa aurrea, honek ez du funtzionatzen, eta laguntza behar dugu, eta orduan etortzen dira gure gana. Bueno, esango diogu entzuleari, oraindik garaiz dabilela, naiz eta guk bizipen edo esperientzia batzuk dagoeneko bildu ditugun, bidaldezakela bere kasua, bere kontsulta, Maitenari galdetzeko, eta, bueno, gaur denborarik emango ez balu, edo dena delakoa, beste baterako utziko genuke, gogoratu gure telefonoa, 688-524 dela. Eta esan da bezala, guk dagoeneko bildu ditugu batzuk, eta hasiko gara nahi baduzu. Naiz eta hori, Maitena, atentzia eman zidan, zuk komentatu zenuela, jendea normalean bere autodiagnostikoarekin joaten dela. Eta hori hasteko gaizki. Gaizki, ez da zuzena. Diagnostiko, Entzun nahi duena badaki, ez, ja? Bai, azkenean gaur egun gure internetakin eta zuaztezea bilatzen edo zer gauza. Bitu gertatzen zaita hau, zer da, ez? Eta eramaten zaitu foro batea eta foro horrek esateizu dakazula vaginismoa.
Eta zuia etortzezea, esaten kaixo, ez dakizein naiz eta vaginismoa dakat. Eta hori askotan gertatzen zaigu bai, jendeak autodiagnostikatzen dela, eta gaizki edo ondo, diagnostikoak azkenean dakatena da etiketa oso potentiak diala. Eta etiketa batzuk dira gure intimitatean, gure erotikan zerikusia dakatenak, eta horrek ja jartzeizu muga bat. Eta emateu nola nik esateten vaginismo dakatela, ja ez nago ondo, edo puskatuta nago, ez? Osea, jendia etortzen da min horrekin. Edo ez daukat beste zer gehiago, ez? Hori da. Bueno, orain bai, asgaitezen, lehen kasuak zer dio? Lehen kasuak etortzen da, bota ditugu adibideak. Zuk irakurriko itxezu maitena? Nahizuna, nahi bazu ezuek? Idazkari lan egitea? Venga, bai. Baina ahots bat jarri behar duzu, Asentzio? Hori da. Ahots bat. Zure azten ahotsa edo, beste pertsonaia bat izan behar zara. Zergatik, isurketa azkarra hitz egin behar dudako lehenengo galderan, nire ahotsakin ere egin dezaket. Nik uste aportatuko diozula ahotsa aldatzen badezu. Bai, venga. Kontsultara bikote bat etortzen da, oso kezkatuta eta gaizki daudela esanez batez ere gizonezkoa. Berak esaten du, azkarrak ikorritzen dela eta arazo bat duela, oso kezkatuta eta etxita dago. Gertatutakoa, egoera bat aipatuko dugu hemen. Hori da parentesi arteatzen txupleta. Fin de la cita bat. Hori da, inezu fin de la cita bat. Gidoia zati, baina, oso ondo, hotxa oso... Nik agundu ez diken unai egin, jo, Seriotasun asko gustatu zaita hotxa. Onda, Asentzio, ondo. Bai, askotan gertatzea, etortzen diala bikote bat, imaginatu emakumezko bat eta gizonezko bat, ez? Eta gizonezkoak pentsatzeula, azkarregi korritzeala. Orduan azkarregi korritzea, eta guzti horrek sortzeu, behaien arteko jolasa, gelditzea, ez aurrea esatzea. Beak ja ikusten unia berezakia tentetuta daola, edo ja eskitazioa, nahi baina askoz azkarrago korrititea. Eta horrekin etortzea, run horrekin etortzea. Hemen adibidez kasu bat kontatzearen, etorri izan bikote bat, horrela, eta horrenengo sesiotan ite deuna da, jaso. Zertako etorri iztea, ze behar dezu, ez, eta ze gertatzen zaizu. Orduan kontakizunak aurrea doazen egian, gero daude sesio batzuk individualak dianak. Orduan banatzituzu gizonezkoa eta emakumezkoa kasu hontan, eta emakumezkoa igaldezka, ez? Eta zuk hau, zuri ze iruditzen zaizu hau, edo nola izea bizitzen. Eta kasu hontan, emakumezkoa etzekan arazoik. Osea, beak ez edezu, nei korri arazteit edo nei goza arazteit askoz lehenago, osea, ni nago de lujo, eta gero beak korritzea azkar, eta nik ondo eramatet. Osea, emakumeantzako etzan arazo bat hau esango dugu. Baina bestia, osea, tipuantzako bai izan, super gogorra, porque beak pentsatzezun, gizonezkoan kasuan badaula tirania bat, gazteleraz esatea, la tiranía de las 3 Ds. Eta da, iru D, hori da. A ver, que dure, que esté duro, o luego se iraun dezala, que dure, dura, dentro. Eta orduan, claro, que dure, dura dentro, dia hiru premisa, ez? Oso zorrotzak, eta oso gogorrak, esango deu, ikuste balin mazu, etzala horietako batian sartzen, edo guste balin mazu, denbora gutxiegi dala, beste mekanismo guztiak ere afektatuak ikusten dira, noski. Euskaraz iraun dezala tente barruan. Hori da. Iraun tente barruan, ITB. Hemen alaren baitena, agertzen ditugu pentsatzen dut, dagoeneko saio honetan jorratu izan ditugun besteen bat gauza, ez? Pornoaren kultura, amaierari gabeko sexuaren influentzia hori. Orgasmozentrismoa, ez da? Eta koitozentrismoa, koitoak, luze, azkenean dena dago lotuta pentsatzen dut horrez? Hori da. Bai, azkenean terapian lan handia da hezkuntzan. Osea, resignifikatzen bibentziak eta kuestionatzen gauzak, ez? Guk dakigun bakarra da, ez daola modu bakar bat. Orduan gure lana da, bakoitzai bilatu arazi edo eraman bere bide propio batea, ez? Ez da ona ondo, ez gaizki da bere bidea. Eta kanpotik inposatutako gauza guzti horiek, saiatu bere forma ematen, behai hitza ematen, baino beti zure bidea aurkitzeko lana da, azken finean.
Nik badukat galdera bat hemen, gainera gizonezkotik, maitena. Goratzen dut, duela urte desente, bazegoela olako sinismen bat, ez dakit egiazkoa den edo ez, baina muskulatura perineala edo lantzeak gizonezkoen ejakulazioaren kontrola errazten zuela. Goan dut, orduan bazegoela, ariketa bat zela pixa egiten ari eta hori eten retenitu. Horrek muskulaturari indartzen zuelako eta horrek ejakulazioaren aurrean atzera egiteko gaitasuna ematen zuelako. Zer esango zenuke horren inguruan? Ez dakite bideona den, ez den, kendu beharreko mitoak dian, oze... Jo, nigo batzen naiz modan egon zala sexu tantrikoa edo zentzu hortatik juntza pixkat, ez? Guzti hau, barroak akorritu eta holako ariketa hau ekitia. Zena, zure gorputza entrenatzia eta indartzia eharra da. Osea, eta ezagutzia, ez? Osea, guk vaginakin alde guin, indarra retenitzeko, bueno, ariketa diferentiak daude gure suelo pelbikoa indartzeko, ez dakiz zer. Neretzat, zure gorputza ezagutzia eta ikustia zure gorputzak ze baliabide azkan, kristona da. Oain, obsesionatze balin bazea zure korridak izan berdula ez dakiz ema denborakoa, ez da izango fruktiferua, edo, esango du. Osea, azkenean zure buruak eta bete beharrak erotikakin oso gaizki eramatea. Osea, zure buruak esate balin badago, venga, tentetu ja. Ja, asko izatardatzen, ez da tentetzen, ez da gize, segura aski ez da tentetuko. Kasu hau nola bukatu zen? Primeran. Osea, elkarre gizonezkoarekin zer landu zen? Hori, azkenean kuestionatzezuna da, zenbat iraun berdezu, ez? Zenbat da ondo? Zeinik esateu zenbat da ondo. Azken finean, harreman erotikoak zertako eukitzeitu gustoa eoteko, ez? Eta zu gustoa... Hori zergatik ulertu zuen edo zen momentutan ulertu zuen, ze teoria pentsatzen dut jakingo zuela. Ez, behar pentsatzezulako oso azkartzala. Bere bizipena azalako, joder, eske ez dut irauten. Maitena, Zanik nahi gehiago iraun eta ez dut irauten. Iritsi zanerako berak garbi zeuken bere bikoteak nahikoa plazer batzula eta konforme... Ez, etzekiten. Horrek ere... Etzen komunikazioa. Hori da, azken finean zu zaude zure raiadakin, pentsatzezu zure problema hori bestea ere, besteak ere ikusten nahi dela, edo hola bizi dula, eta ja paranoia sortzezu eta onditzezu modu hain handi batea, azken finean etzeola inungo arazik, ez? Zenbat gustatzen oraindik ere bikoteen edo sexu bikotearen bikoteen arteko komunikazioa, ez? Ja, bai. Badirudi orain gustatzen dala pilo bat. Eta sexuaren inguruan ere bai, ez? Badirudi. Komunikazio sexuala. Asko gehiago esango nuke. Bai, ez dakit zer, morala edo, ez? Horri guztiak utxurri badaka. Bizideunean esperientzi ez positibo bat guretzako erotikoki, onartzia kostatzen zaigula esango nuke. Bizideula frakaso bezala edo ez dakit. Ze lotxa, ez? Pertsona honek esango unerekin oian ez dula ondo pasa, ez? Edo ez dut eman, ez dakit. Bai, badaka hori. Bikoiztu nahi dut urrengo kasa. Ze pikontzia zen, olazuko beto bikoizten dezun, ez? Ez, txundaka? Vale. Hala, nor da pikontzia, Asensio? Ja. Proiekzioa. Nik ez dut esan ondi. Hori ere hobeto ikasi nahi dut. Venga, bakoitzak bat. Bueno, dakigunetik, ez? Hori da, bakoitzak bat, jo, Venga, gozen. Venga, ba. Kaixo, 18 urte ditut, eta, bueno, nere bikoteak 19. Eta egia esan ez dugu oraindik txortan egin, ez dugu oraindik foiatu. Eta, jo, lagunak esaten digute arazoa dakagula eta hori ez dela normala. Eskerrik asko. Amun arrate eta nera beharrate. Total. Kasu hau ere gertatutakoa da. Eta etortzen dia, ez? Lekura eta etortzen dia esan ez, arazo dakatela, ez dutela txortanin. Eta txortanin ulertuta koitatu. Orduan, eta behiek zeuden superpozik, elkarrekin guztoa, eta nola ez zuten koitatu,
jendia zitzaien esaten, nola ez tezu egin hau inoiz, no seke, baina ez zaudete ondo, hori espalima ez egin, zuen harremana ez da, ez dijoa ondo, ez? Eta etorri izan, super arduratuta, behaiek arazoa zekatela, eta ber zein bertzuten, ez? Orduan gure lana izan zen pixkat, behaiek ez zeuden gaizki, behaiek zeuden oso ondo. Eta erotikoki jolaste zuten, ondo basate zuten, eta listo. Zerkaten koitoa egiteko desira, esango dugu. Baina dala bat, baina beste 1000 gauzetan, super ondo pasate zuten. Osa, etzen beldur bat, koitoari zioten beldurra, edo agian saiatu zirela, baizik eta besterik gabe, ez zitzaiela ateratzen. Hola, besterik gabe, ere aukeratzen zutela, edo etzala hori sortatzen, eta listo, eta etzan zerbait, behien arduran, etzekaten hor burua. Eta hau askotan gertatzen da, etortzen da nian jentia, esaten, desira falta dakat. Eta esaten zu, desira falta zer da? Zerren desira falta dakazu? Ze ez dezuin nahi, ez? Zeba, gero beste gauza asko bai, baina nola emateunez, oaindik ere, eta ontaz asko ditzein deu, koitoa, edo penetrazioa, edo orgasmoa, edo korrida dan, helburua, beste guztiak emateu, ez da kala baloreik. Orduan gure lana da, pixka desatia, ze ez dezuin nahi, ez? Koitoa ez dezuin nahi, ez da zer basatzen. Ze gustatzen zeizu ditia. Eta orduan terapia guztia da, pixkat, aurkikuntza bide bat, zuk erramenta batzuk emateituzu, edo, etxeko lan batzuk edo, eta behi egon berdue bilatzen zer dan gustatzen zaiena, eta egin. Hori da. Etxeko lan horiek zeitxura politia daukaten, egun baten pesatu behar dizkiguzu. Vale. Gutzako eta entzunentzako ez, etxeko lan batzuk, Venga, vale. Pixka gehiago jakin behar dezu eta sortun, Bai, bueno, kontatuko izu. Hombre, etxeko lana personalizatuak. Personalizatuak, Claro. Zer horrela izan zidezkela baino, bueno. Bai, batzuk badaude. Eta bikote honek atentzia ematen du terapiara jo duela 18-19 urterekin. Bai, bueno, gero eta presentio gaudere bai eskoletan, ez? Osea, egia da, denbora gutxi neote gehala, baina presentzia oen dela urte batzutatik honea, gehiago dela. Eta aholkularitza eta erraminta guzti hauek, batzuk animatzen dira. Etortzea eta hitzeitea, eta klaro, pekeston presio basikaen. Osea, lagundana, no seke, eta zuia, eske aiatzen momentu bat, pentsatzen zula, ez zaudela ondo. Bai, hori asko gertatzea. Bueno, kasu honetan ere... Arazo inguruak zekan. Hori da, askotan bezala, ez? Kasu honetan ere happy ending, edo bukaera alaia oso ondo. Claro. Ze ondo ekarria happy endinga, errate? Mi esker, Asensio, irakasle hona zara. Urrengo bikoizketare Txarri. Urrengo bikoizketei batzuk inbardezu, eta gero etxarritanik tartekatze du. Nik ezakit, ni beti teknikari lanetan egon naiz, orduan... Emakumezko batena da, osea, gaitezke, baina kasozuka 8 beto jarriko duzu. Bai, nik uste baiet. Egin arrate nera behin dezu, egin arrate... Arrate. Beste arrate bat. Vale. Vale, venga. Vale, zuek eskatuta, Bestela txandak agalitu. Apa! Bueno, nik egia esan, gauza da, nire vaginatik ez dut ezer sartu, 1000 bat edit. Itxita dago, eta saiatzen naizenetan izugarrizko presioa sentitzen dut. Eta, karo, nire bikotearekin harreman erotikoak eukitzean ere, saiatzen geha, baina kriston presioa, eta ezin dut 1000 bat edit. Eskerrik asko. Vamos, que la ha liado parda. Unos porros. Hori izan, arrate... Makarra. Hori da, euten dianakor kotxekin, kapota irikiakin, eta... Zagit atera zait. Txartu ez, baina atera bai. Oso ona. Asensio, tío, ez deskansatzen. Zer da? Eterrena da nik estimulatu iten dia zuela, osea, inbeste... Lauro bat azure artean? Lauro bat azure artean, osea, implosionatu diteke unibersoa momentuan. Hau bat ematen kontatu, genuen talde bat Charlie and the Colors, Iker Lauro bakin, Uriol Flores, bateristakin, eta Charlie berarekin.
Txarlik etzekin euskera, Zuriolek bai, Txarlik ingelesez, eta genozken multilingüeak zien hitz joko festa batzuk goiz batzutan, flipatzekoak ziala. Txiste bat, bestea, Uriolek erdi katalan erdi euskeraz, gero Txarlik ingeles, kiston, bai, ondo pasatzen genuen. Bueno, a ber, bueno, mesedez, ni galdera bat egin dut. Nagula hemen arrate txonia zai, tio. Aludu asko bezala, sentitze dute jende asko edo penetratzeko orduan, bestia baino garrantzik gehiago eukiko balu bezala. Egia da, zure gorputzean zerbait sartzen dela. Eta presio horrek, eta batez ere heterosexuala balin bada, bakizu auta gero, datorrela penetrazioa. Eta askotan, zure gorputza bere ritmoa daka, esango dugu, buruak gauza bat nahi du, baina gorputza beste leku baten dago, ez? Eta orduan, presio hori, ansiedade hori, eta guzti hortaz babesteko gorputzak zeiteu itxi. Hau ez da seguroan eretzat, edo ez da momentu bat nik aukeratzetena oaintxe bertan itia, eta gorputza itxitea. Eta orduan, beti bukle bat bezala sartzera. Osea, gerota gehiago nahi nik irikitzia, gerota gehiago itxikoa. Zeba, presio bat jartzen nahi naiz, edo bete behar bat jartzen nahi naiz nire gorputzai, ez? Eta gorputza eta bete beharrak esan deu ez diala oso no eramaten. Osea, ez diala, etxaiak dia erotika eta bete beharrak esango deu. Orduan, bueno, lana izango zen, pixkanaka. Eta lana beti da, ez daka zertan vaginak irikita egon. Osea, esan nahet, helburua ez da, behaien autodiagnostikoa vaginismo hori sendatzea, komin artean sendatzea. Osea, bidea da beti, edozein terapia, edozein kultxutetan, zu gustatzen zaizuna bilatzea eta egitea. Zu nahi bali mazu zure vaginara hurbildu eta zure vagina irekia hau eukitzia, hori izango zen lanketa. Hortara nindoan, pixka bat zuek ere terapiatik lantzen dituzue bestelako praktika batzuk deskubritzea. Esan nahi dute, bai ez, irekitzen diozue nolabait abanikoa. Bai, azkenean, zentralismoa vaginan jarri berrian, zentralismoa da zure gozamenan jartzea. Osea, zure plazerrian eta zure gorputzean. Eta horrek mila bide irikitze izkigu. Eta beti aztegeak gauza batetaz hitzaiten, adibidez, vagina ez zait irikitzen, eta bukatzezu hitzaiten, ez dit ondo hitzaiten. Edo ez nahi ondo tratatua sentitzen. Edo, eske nahi dut pila bat berekin eta urduri jartzen naiz, eta ez? Osea, ja jutezea beste gai batzu jorratzea dituzu. Azkenean gauza betia sintomak edo. Osea, jendea etortzea arrazoi hauegatik. Baina horrek ez du esan nahi hori danik zure arazoa. Osea, de hecho, arazo fisikoa oso jende gutxik daka. Osea, esan nahi, zure vaginak ondo funtzionatzen du. Gauza da, zure vagina jarri esun karga brutala. Eta orduan gorputzak zaite, eta hemendik ez da basatzen, ez? Venga, ireki behar dugu pixka bat gaia edo konsultaren tematika bera, eta nahi tokatzen zaitu rengoa, etxarri? Edo zu bikoiztuko zu? Nik ezakit bikoizten egin zuek. Ez, baina, bueno, venga, ba. Zaiatzen nahi zarratio nola? Etxarri? Bai. Etxarri lagokio, ez? Bai, nire ustez bai, baina. Nahi badu, nahi aldezu, venga, etxarri. Bai, nire ustez ere hori ere nahi du, bai. Nago peio hori deitzekotan, baina igual pakian utzeko ez bazare. Ez egin hori ze retardoakin. Bueno, a ver, hola ondo, hau txonekin ondo? Claro, apa, es que pizka lotxatuta nago, nire lehenengo aldia da konsultanta. Bueno, nik ligatzeko erramientak eta erabiltzen ditut, eta jendia ezagutzen abiltola, baina asuntua da etzaitela zea hori gogortzen eske lotxa maten dit hori da, bai, zakila, bai. Eta hasieran lortu nun buelta matea, baina gioztak erro bizi dut egoera. Eskerrik asko zure esperientzia konpartitzagatik. Bai, agur. Agur, bai. Roleplaying hauek me matan, Roleplaying, no, en plan.
Bai, itzain dugun, a ber, zuei ze iritzu zaizuen, nondik joan gala asuntua. Erotismoa eta beharra oso gaizkira ematen diela. Zer eta beharra? Osea, zure burua behartzen balin baezu azkenean psikologikoki zakilago gorruki bardet erotismoaren hasieratik eta bar, hor ja talka badagola, ez. Hori da, eta bat esate genula falocentrismoa eta ez baita. Claro, zakildunan gorputz batian, sexualitate dana edo erotika guztia zakilan balin badao, eta zakilak ez du erantzuten, zuk erantzutean ezun bezala, galduitezea. Jende asko galduitea, baina hor da olako, ez? Esango deu. Orduan interesgarria da, bat, zakila baino gehiozea, zakila baino gauza gehiago dazkazu zure gorputzian plazerrak emate izuna, eta zuk aldezu plazerra eman zakilik gabe baita, ez? Eta horri izango zen esploratzeko leku bat, eta hoxe, gehien bat nik uste interesgarriena dala hori. Eta jakinarazi zakila dakazuen guztiai, aiatukara momentu bat zuen zakilak ez dutela funtzionatuko hain bezala. Gure gorputza, edozein gorputz bezala, ez? Eta zakila dago momentu bat, historikoki, bere biografian, bai ez dela hainbeste tentetzen, ez dula hainbeste irauten, eta bar. Orduan, hori asumitze badeu, hasieratik, eta espalin badeu hainbeste garrantzi eta karga jartzen zakilai, segurazki ezin egon hauek edo min hauek, porque oain gaude jiki jaja edo aldeu parrein hortaz, ez? Baina jendeak sufritu iteu. Jendeantzako hau bere bizitzan bada insosteniblia. Zen norbaitekin elkartu nahi dunean eta ondo pasa, beha dijoa bere kargakin, bere diagnostikoakin, eta ikusteu bere burua ezin dula eman plazerra eta berekin ez dutela ondo pasako, ez? Eta, bueno, hemin guzti hauek alde jun lehuntzen, ez? Hezkuntzakin eta esploratziakin beste batzu. Maitena, hemen, akaso esango didazu ez eta buelta eman argudio hori eta guai hongo zago, baina ez badauka sentsazio bat, esango nuke orokorrean, bueno, honekin igual bai ados egongo zeatez, sexua gozatzerako orduan, beste pertsona hori ezagutzea, konfiantza bat izateak, elkar ezagutzeak eta lasaitasun batetik aritzeak, esango nuke lagundu egiten duela, ez? Beste modu batera asumitzen eta bar. Akaso, mutionen kasuan, ligatzeko erramintak erabiltzen ari da, eta batean sexuak ezagutzen ez du norbaitekin funtzionatzean nahi izate horretan ere, ez diola bere buruari laguntza handigirik ematen, ez? Dena oso azkar eta batean gertatu behar hori, eta ez dakit hortik ere badote duen loturarik, edo kontrako esango diozen. Buelta emango diot. Gustatu zaitelako. Ez, nik ezagut zaitut, bikote asko dijo, ez dela urte pila bat elkarrekin, eta olako zerbait gertatzean ez dia gai hontaz hitzaiteko. Zer esan nahet, hau bai da plano bat oso intimua bakoitza bizi dula modu batea. Eta ezagutzen beste jende bat, aurrenengo aldiz ezagutzean, lasai asko esan ditela ez daki zer. Erotikakin zer ikusiakan zerbait. Orduan nik usteet, urtiak eta guzti hori baino dala kualitatiboki nola bizi esun zure alde hori. Eta nola komunikatzeko gaizean. Bikote bat joana 40 urte edo 10 edo 8, igual ez dute itzaiten. Ulertzen, behaientzako dalako zerbait ze lotxa edo ze beldurra edo hau ez detonartu nahi, ez? Eta beste batzuk daude, beraien aurrenengo enkuentrotan, lasaitasun guztiz espresatzen diala, ez? Orduan nuke korrelazioz debatingo. Venga, konbentzitu jazu. Venga, pues oso ondo. Venga, azkeneko galdera bat, badugu. Bueno, kaixo, nahi nun komentatu, ni aspaldi lagunek esan ziaten inbartzala sexuan esperimentatu, gauza berriak probatu, ireki burua eta betiko pinpampun eta gauza horiekin pixkat aldatu, ez? Eta orduan badaramat denbora bat, pixkat uzkian sarketa edo egin nahiean, niri egin dieza daten horretan nahiean. Baina, oso urduri jartzen naiz, min ematen dit, orduan ez dut egiten zait, eta orduan min gehiago, eta ez den lortzen, uzki sarketa hori egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Baina jarri ezu ahotsa, Hola, engo bezina. Hola, Iepa! Bai, pues hori.
Betikoa, ez? Nola, esan diaten, egin behar da, hau esploratu behar da, supermodernoa izan behar dut, eta guazen itea, eta errepente gorputzak bezateu, noa zoaz. Osea, noa zoaz. Atxi noa. Claro, eta gaina uzkia ez, normalian edo ohituta gaude erabiltzea kontrako norabidean, osea, barrutik kanpora dijoan zerbait da, eta orduan alderantzi zitekoan kanpotik barroa sartu nahi dunean zerbait, pixkanaka maitasun askoz, eta takto askokin hasi behar dugu, ez? Eta horrek denbora dakar. Osea, igual batei ez, igual hasieratik batei, super ondo. Baina, arruntena da, edo ikoena da, espalima ezu hori erabili, zulo hori erabili, sarketarako, bajo mordezula, lasai, mimo handiz, eta pixkanaka, txikitik handira. Osea, tamainak ere. Esan marko genuke, sarketak uzkitik, aukera anitzak ematen ditula. Izan daiteke heterosexualitatetik, zure bikoteak atzarekin edo jostailu batekin sartzea nahi duzula, mutil bezala, izan daiteke homosexualitatetik beste gizonezko batek sartzea nahi duzula, izan ezu harreman bat beste emakume batekin edo zakila duen emakume batekin, modu asko daude, eta hor guztietan ere, azken finean, lehentasuna zerak du, ez? Osea, ondo egote horrek, plazer horrek eta bilaketa horrek, baina burua raiatu gabe ere, ez? Maitena, zor askotan hori da. Hau egin behar duzu ere, ez tala, ez? Hori da, batzutan, ez, gure ideologia libreago edo modernago batekin goazo era baita, eta errespetatu behar dugu. Ni pentsatzetelako, ez dakit, adibidez jarrikoet, koitua ez, koitozentrismoa ez, eta arauan kontragoaz, eta ez dakize, eta gero ni juten naiz nire ohera, eta gustatzen zait koitua praktikatzea, hor zer, ez? Osea, ideologia batzutan, gure ohera etortzen denean, gure bizipenak aldute ez izan hain positiboak, eta koitua gustatzen baldin bazaizu, egin. Gustatzen baldin bazaizu, edo espazaizu gustatzen ipurditik sartzea, ezin edo in. Osea, ez dago ezer egin behar deunik. Ez honeako, ez txarreako, ez ezer. Orduan lana da, pues hori, bakoitzak bilatu zer gustatzen zaizun, eta egin. Ez da, erresa emateu, ez saldi bezala, baina ez da erresa. Ez, eta gero, baita ere pentsatu, gauza batzuk lortzeak lan bat eta bide bat daukala, eta batean ez direla gertatzen, eta prozesu baten ostean oso plazenteroak izan daitezkela. Aurrenekoan min egiteak ere, ez du esan nahi hori gure burutik kendu behar dugunik, ez Maitena, hor badago lanketa bat daitekena, ez? Hori da, eta igual pertsona batekin bai eta beste batekin ez. Edo gaur bai eta bihar ez, ez? Osea, gero eta eskema flexibleago euki gure buruan, esploratzeko gehiago eukiko dugu, ez? Eta frustrazio gutxio. Azkenian frustrazioak ekartzeigue kontsulteta edo zerbait mingarri bezala bizitzea. Egia da dena den, uzkiaren sarketa hori, telesail, film eta orokorrean, eredutan ez degula jasotzen, ez degula ikusten, ez? Eta zailagoa dela nola baite pauso ematea edo, ez? Ikusi denetan oso modu txarrean, hor badaude zinemaren. Eta oso gay munduan ere, ez? Bueno, edo ia bortxaketatik, ez? Último pelikulan adibidez, oso esanguratu batze, pelikulan bertan bortxatzetik aratago, gerora aktoreak salatu zuen, ez? Zuzendariak eta Marlon Brando zen aktorea, bere gogoz kontra egin zutela gidoiaren beharraren inguruan, eta, bueno, fikziozko gidoi hartara lotuta ere, bai, oso gogor, ez? Edo kasu honetan, hori, sasi bortxaketa baten garretik, bai. Nik esango nu, gizonezkotan lotu dala beti maskulinita, osea, ipurditi gustatzea balin bazaizu jaetzea gizona, ez? Eta homofobiaki lotura oso zuzen eduki du. Eta guain edozein mutilei ipurditikan nahi bai oso bihatza sartu, ostras, permisoak eskatu berdia, bai? Osea, alderantziz ez da kontziratzen. Eta emakumezko batei ipurditikan alba zaio sartu edo gusten balin bada, esaten da, guarra bazea. Osea, ja zaude irikita, super irikita danea, ez? Eta bai, ipurdiko zulak badakaberia. Hori gizonezko diskurtsoan oso presente dago, eta zenbat alditan, gizonezko taldetan planteatu da, zenbat diruren truke utziko zenuke zure Urkulo, bai. Tio, eski igual utzi behar dezu, disfrutatu eta ezagutza utxagatik, eta ez diruagatik ez, baino rol
gizonezko horietan, Bai, zure identitatea defendatzeko modu bat, ez? Bueno, Maitena, bukatzeko Bai. eta borobiltzeko ekarri dizkiguzu gomendio batzuk, bai telesail, film eta baita liburu batera? Hori da. Bai, bai. Botakoet? Hasi, bai, bota. Ja, karreria hartu eta banoa. Osondo. Serie, bueno, oso ezaguna serie bat, Sex Education da, serie britaniarra da, eta gustatzen zaitena, serie hontaz da, protagonista nerabea, bere ama da sexologa bat, eta ikustea bere eta bere arteko egiteko desberdintasuna. Osea, ama da oso diagnostikotik edo plano teoriko batetik, akademiko batetik ikusten du jendia, eta bere semia da justu kontrakoa, ez? Gustatzen zaio jendia ezagutzia eta jendeakin hitz egitea, ez du patologizatzen inongo momentutan inor, eta akonpainatzen ditu bere lagunak, ez? Eta asko gustatzen zait honen modua eta nola publiko orokorrai zabaldu zaion mundu hau, ez? Osea, behingoz ez da izan superpatologizatzailea, epaitzailea, bastante anitza da, gustatzen zait, tipua. Maite duta, beraz? Sex Educationeko, oain ez zaitetareko bere pertsona, bere izena. Bai, nirez. Bueno, protagonistari. Beste bat, Master of Sex. Bai, Master of Sex da, Masterers eta Johnsonen bizitzetan zehatutako serie bat. Izan zian aurrenengo tarikoak erantzun sexuala edo neurtzen saiatu zianak, modu mediko batetik, ikuspegi hortatik hasi zian. Eta serie hontako estena bat gustatzen zait pila bat, epaiketa batea iristea, tipua, Masters, ze bere lagun baten semiai masturbazioa hitzein zion. Eta hitzein zion masturbazioaz modu, ez zekala ezer txarra, ez zeola arriskuik, ez zekala, ez? Eta orduan gurasoak denuntziatu ite dute eta epaitegira eramate dute. Eta epaiak esaten dio, bere buruak aitortze bali madu desbiatu sexual bestela, libratu iten dela kartzelaz. Eta tipuak esaten du, baiet, desbiatu sexual bat dela, danak gehala desbiatu sexualak, urte asko daramatzala erantzun sexuala aztertzen, eta ez du aurkitu norma bat. Ez dagoela patroi bat mundu guztia jarraitzen duna. Orduan baiet, pues denak desbiatu sexuala beha ez. Eta mezu polita irutzen zait. Bai. Eta askar liburu bat, aipatu besterik ez dugu egingo, La pareja izenekoa, idazleak... Señor y señora K. Y señora K. Eta bertan terapia jaso duen hainbat jenderen kontaketa egiten da. Bikote batena da. Bikote batena, ados. Bikote bat, 9 urte dijoala, eta Master eta Johnsonen ajuteia. Maitena, friki munduan murgildu horretik zuk bazen. Hori, jakin behar dago eskar zure frikismoa, frikitasuna zein den. Pues Mastersek esaten bezala ez dana desbiatu sexualak, así que ni ere frikia naiz sexualki. Eta gustatzen zait asko nire ukalondua eta belaunaldeak. Eta gustet naizela horren friki, pixkat. Oso polita. Ez dakit ondo ekarrita da, baina hortxe doa. Ez ondo ekarrita. Gaur arratsalde gauean edo posible degunean, badakitzera egingo degun guk eta baita entzuleak ere. Hori da, oso ondo zentzu. Claro, baina, ikusiko dugu baietz edo ez. Venga, gure gortetik arago ere, badaude frikiak, venga, Maitena, geratuko zara gurekin agurtu arte, eta entzuten duzu. Osato. Kaixo, nire ustez azken finean beste pertsona batuen afizio bat dezala da. Ni pertsonalki horrela eramaten dut, friki izatea. Pelikulak eta figurak biltzen ditut eta jendea friki ditzen badit mina egiteko asmoz, ez dut bere helburua lortzen. Azkenean zerbait gustoko baduzu, harrotasunez eraman behar duzu. Eskerrik asko, aio. Zango nuke nizela neko frikia zapatiena. Pila guztan zaizki zapatiak.
Osa, pertsona bat ezagutzatenean, egiteten bigarren gauza lehenengo ez dut esango, baina oinetara behiratu, ze zapatia azkan ikusteko. Zen, ustez, zehose esatu dute pertsonei buruz. Eta esan zapatien mundua, hori oso interesgarri iruditzen zait, ze azkenan uztartzen ditu bai diseinu industriala, produktu bat nola sortu zen material jarri bat zizkion, ze forma euki behar dituen kirol bakoitzan exigentziei erantzun emateko, gero bai hori marketinga, nola saldu, eta marketinga munduare erraldoia da. Gainea, marka punteronak, zapatia marka punteronak marketingan asko inbertitzen dute, eta gero kirolak, azkenean atzean dago mundu oso handia. Igual hemen azken aldian ikusi da gehiago entzuten nahi dela zapatei buruz, baina ez estatu batuan erlijioa da. Estatu batutan. Eta, ezagit, nahiko afiziosa no irutzen zait kontrolatzen batzu zema gastatzen duzun zapatietan. Eta gero dago ezagit, bigarren eskuko merkatua eta zapatia zerrak, ja ikusten ez dienak, eta bueno, nahiko entretenigarria dela esan daiteke, eta gaine egunero daude berrikuntzak eta teknologia berriak eta bar. Eta ondo dago. Frikizatea netzako da bizimodu bat. Behintzat nire bizimodua. Gauzak, gustatzen zaizkian gauzak, disfrutatzea toperaino. Berdin zait, cosplay egitea, edo komikiak irakurtzea, o filmak edo seriak ikustea behin eta berriro, ze netzako disfrute osoa da, eta beti lotxik gabe egiten dut. Berdin zait ze esaten duten besteek. Netzako izugarrizko poza sartzen dit gauz horiek egitea, inguruko jendearekin konpartitzea, orduan eske frikizatea izugarrizkoa da. Netzako ez nintzake aldatuko inoiz. Izaera da. Txalo! Nik banekan Juego de Tronosen oso friki den persona bat, baina ezin izan du audiorik bidali, ze okupatuta ibili da. Baina da oso, ez hau zitut bi. Tatuajerik badu? Tatuajerik du, biek dute. Juego de Tronos, nola da, tronuen demarena? Ezakit nola den euskeraz, baina Tronuen dema. Tronuen demaren dakite dana, Dana. Hau da ezakizi lengusua, eta honekin ezkondu zan, eta bestiakin intzun ez dakizetan. Baina hau egoatzen dira. Maiten Ausabiaga Sarasua. Sexua zer da? Plazer handia, plazer txikia, plazer txikiek osatutako plazerra? Nola esango zen? Sexua da dena. Wow. Zer? Sexua da dena. Sexocentrismoa. Bueno, hori pixka bat bagara batzutan, baina, ez? Zakit. Plazer txikia, Kobanen kantu honekin agurtu egingo dugu gaurko 25. maiatzaren 25. Eta bihar bueltan izango arratsaldeko 4:00 beste hainbat gaiekin errepaso egingo dugu edo ez badaukagu denbora, ez? Bai, nahi baduzu, Zakaten da pauta erikita, baina denbora badakagu. Hombre, bihar aste artean? Lagunak, gidoia, Norda ardura duna, aste artean zer daukagu? Akustikoak, eta... Hori da. Ainhoa Marazol dator, bere proposamen musikal, zinematografiko, eta baita dagokionez egiten dizkigun horiek, baino etxarri. Nor dator musika jotzera? Agustin Alkajat izango dugu, eta gero, gerokoak.
Norbait gidoia gabe dabil, trollolololol. Abesti bat daukazu. Gidoiri gabe galdu zen. Txarri lasai. Gidoiri gabe asko zobe. Azentxak erakutxiztean, baina ez da hola, Hala, entzuleo, musuona, baita maitenari ere, eta... Besarkada bat denoi. Bihar gehiago. Astelenoi. Espero ez diren izaletela ohituren artean guren tarten baten onbai zure Kid Calm and Bigarren Kafea.